dira eta ez dakite nola atera behar. Eta gero, kontatu aldezakegu bai, zenbat erreginak sartu diren, eta gero udaletxekoari gure datuak pasatu aldezakegu. Orduan kontrolatzeko guztiak. Hori da prozesua, baina guztiok egin aldezakegu. Garrantzitsua gero udaletxeari ez datu horrek helaraztea ez, azkenean agian udaletxea bere izateko ere trampak jartzen dituena eta ez pertsonak beraien etxeetako lehioetan eta balkoietan, ez da agian? Hori da, normalmente jartzen dira hori finketan edo loratietan, karo, nekazaritzak hementxera guk daukat eta jartzen dut hortuan. Eta ez justu hor etxeko hormarin kontra baizik eta apur bat kanpoan. Noski. Baina, eta gainera, esateko, gainera dira oso azkarrak. Guk ja ez daukagu erlakuntzak, baina auki genuen pilo bat. Baina, karo, ez dakit zenbat barrera jarri egin dugu. Baina, hau, historia esatikoa da oso azkarra. Eta olako barrerak dira fisikoak, orduan zulotxoarekin daude jarrita. Erleak ateratzeko eta sartzeko, baina haiek adaptatu egiten dira eta sartzeko zulotxo horretatik adibidez, egoten dira itxaroten nik pentsatzen ari direla, eta dolesten dute eta sartzen dira erleak ateratzen diren zulotxotik. Pikerati sartzen dira, erlakuntzan sartuta eta ia erlakuntza guztia desagertzen da. Orduan oso azkarrak dira ere. Esaten duzu ez, bertako erleekin, ez da gintzaren sektorean, edo, modu basatian ere, ez, basoetan egon daitezken, edo zelaian egon daitezken erlerentzako, mehatxu oso handia direla, ez da? Espezimen gutxi batzuekin aukera dute kolonia oso bat suntxitzeko, listor asiatikoek? Bai, historia esetikoa momentu baten, ikusten badute erleak erlakuntza bat edo basoan erle kolmena bat edo lan, atake bat egiten dutenean, kolonia, historia esatikoaren kolonia guztia ara doaz. Eta, 10.000 erleak aste baten edo gutxiago hiltzen dute. Guk holan, Eta klaro, azkenean Euskal Herrian edo Asturiasen edo Galizian ezin da erlakuntzak eduki. Orduan jendea hementxe Euskal Herrian, hementxe enkarterrian, gu bizi garen tokian, erlakuntza oso gutxi daude eta profesionalak nik uste hementxe pare bat geratzen dira. Eta, klaro, transumanteak dira, horrek esan nahi du, erleak eroaten dute beste tokira. Orduan Burgos aldera, Palentziara, Extremadurara, edo hementxe ezin dalako estia edo erlakuntzakuti, estiatera edo erlakuntzakuti. Arazo gutxiago dauden lekuetara eraman behar izaten dituzte, ez behartuak ikusten dira? Bai, karo, hori da. Zuk esango zenuke, hori garrantzitsua aipatu duzun hasieran ez, polinizadoren gaia, erleak badirelako, polinizazio prozesuan paper oso garrantzitsua dute, eta horregatik arriskutsu ezin daiteke, baina aipatzen zenuen ere duela ja da 20 urte iritsi zela listor asiatikoa Euskal Herrira, eta Europako parte ontara esan dezakegu. Zuk uste duzu behintzat gaur egun, bagian hemen dugun egoera kezkagarriagoa dela, baina gaur egun gizartea gehiago jabetzen dela animalionek ez, zomorronek eragiten dituen arazo ez? Nik ez dituztek ezagutzen dutenik arazo guzti hau, ez dituzte. Orduan, hiritarrak handaude, eta bere arazoa ez da, baina pentsatu behar dute, arazoa dela, orduan ezagutu behar dute, zikloa, zein zikloa da, arrastratzen dan, eta egal egiten duten insektu guztiak ez dira historia zetikoak, orduan jakin behar dute, ze diferentzia dauden haien artean. Ikusten baduzu Vespa kalbro, hemengoa, da pizkat historia estetikoaren baino handiagoa erraldoiagoa apur bat. Baina ikusi behar dugu diferentziak ezintzeko. Hemengoa proteine behar du, baina orekatzen du gure ekosistema. Orduan jaten du, ez da inbeste jatuna, baina jaten du behar duena. Eta, klaro, amentxek buk bazirrezkola gara, eta ja umeak datoztenean, ikusten duten edo zein somorroa, bai arrastatzen dana, egal egiten dana edo,
daude prest hiltzeko. Bai. Orduan, ikasi behar dugu zeintzuk diren animali importantenak, somorro importantenak eta behar dutenak eta ez direnak, zeintzuk diren plagak. Orduan, ikusi behar dugu, oso erreza da, listoria zetikoa da, beltza koloretakoa da, hori torax, eta bai burua. Bai. Eta partean abdomena da beltza, baina dauko hori koloretako franjak. Eta hankak, puntak hori koloretakoa ere, laranja koloretakoa ere. Orduan hori diferentziak ikusten dira berehala. Bueno, ikasi dugu tarte honetan zer egin dezakegunez, honi aurre egiteko, azkenean izurrite bat delako, eta gure oso ondo esan duzun bezala, ekosistemaren oreka azkenean suntzitzen duelako, Trumpen berri eman diguzu. Nik agen ez du probatuko Jon, nire etxe txikia delako, eta ez du lako nahi gerturatzea gehiagi bada espada, baina... Baina zu bizitza bat herri baten edo ezakite edo irian edo. Hori, irian da, eta daukagu balkoitxo bat, baina horregatik, oso gertu dago etxeko lehioetatik, beraz, enez ausartuko egia da... Zela sartzen dira eta kabia egiten dute. Bai, enez ausartuko egia Donostin dela, orduan, oraindik baten bat ikusi izan dut noizbait, baina ez dugu agian hainbesteko arazorik horrekin, baino, entzula eskozkiurrenik ere izango dituzte tankera honetako arazoak, eman diguzu gakoa zein denez, Trumpena, eta oso errex egiten dela ikusi dugu, beraz, nik gaur gasi du, MacGyverren estilokoa dela truko hau, baina funtzionatzen badu... Bai, funtzionatzen du, behar dute, bai, azukrea gustatzen zai, ez da, orduan jatzen badugu, olako laranja edo zagarzukoa danotxe erdi baten haiek, gustatzen zaienez, pues azkenean ara doaz, ez da. Baina nik hobeto izango litzake, itzaldiak egiten dira momentu honetan, bai Euskal Herri guztietan, Gipuzkoan oso arazo oso larri dabe, bai. Eta ni pentsatzen dut udalitzeko batzuk edo mankomunitateak antolatzen ari dira bai, Bizkaian bezala, olako itzaldiak gizarte guztientzat. Orduan, anima zaitezue jende guztia, itzaldi horretara joateko. Bueno, eskerrik asko gonbitagatik, eskerrik asko ere esan bezala gakoa emateagatik, eta gehiago erakustegatik nire esan bastante ez diakina nintzen, gai honen inguruan. Beti bezala, gai interesgarriak Jon, eskertzen da, eta mi eskert artetxoenetan gurekin izateagatik, egun hona izan? Egun hon, Lander, gero arte, ondo pasa. Aio. Aio. Eta egun honen entzule berriro ere, 7 eta 20 diren honetan pixka baldu zatu zaigu tertulia, baina albistegiarekin jarraituko dugu, eta aurretik esan dizuegun bezala, Donald Trumpek aurre ikusi du Iranen aurkako gerra laster bukatuko dela, gatazka aurretik aurre ikusitako 4-5 asteko epea, baino azkarrago doaz erasoak Estatu Batuetako presidentearen esanetan. We could call it a tremendous success right now as we leave here. I could call it, or we could go further, and we're going to go further. But Iranek berriz askoz gogorrago joko dutela mehatxatu du, zehazki guardia iraultzaile islamikoak esan du beraiek erabakiko dutela gerra noiz amaituko den. Horretarako gakoa izango da Hormuzko itsasarteko blokeoa. Trumpek esan die ez daitezela joko horretan sartu, erasoak gogorragoak izango direlako. We'll take them out so quickly, they'll never be able to recover, ever. If they want to play that game, they better not play that game. In the long run, oil supplies will be dramatically more secure without the threat of Iranian ships. Hain zuzen, petroleo eta gasa bihurtu dira gatazka honetako baliabiderik garrantzitsuenak. Donald Trumpek adierazi du prest dagoela hainbat herrialderi zigorrak kentzeko erregaien kostua jaisteko. Estatu Batuetako presidenteak Vladimir Putinekin hitz egin du honek herrialdeko hidrokarburoak eskaini ostean. Долгосрочные инвестиционные планы. Судя по всему, это так и происходит. Сегодня мы Lankidetza jasangarri eta egonkorra babestuz gero, Europako herrialdeei gasa eta petroleoa hornitzeko prest dagoela adierazi du Errusiako presidenteak. Horiek ala Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak esan du krisia konpontzeko modu adimentsuak bilatu behar direla. There should be no tears shed for the Iranian regime. This regime has inflicted death
and impose repression on its own people. They slaughtered 17,000 young people. Alemaniako defentsa ministroa izandakoaren ustetan, Europa ezin daiteke ordenaren zaintzaile izan eta gehitu du ez dela malko bat bere isuri behar Irango erregimenagatik. Bestalde, Estatu Batua izan dira 180 hildako eragin zituen Irango haur eskola baten aurkako erasoaren egileak, eturri ezberdinetako azterketek erasoaren egiletza berretsi dute. Irango meragentziak igandean argitaratutako eta Estatu Batuetako edabideek egiaztatutako bideo batek erakusten duenez, Tomahawk itsas misil batek Irango itsas base bat jo zuen eskola ondoan, Minabirian, otsailaren 28an, Washingtonek eta Tel Avivek Iranen aurkako gerra abiatu zutenean. Estatu Batuar armada da gatazkan Tomahawk misilak erabiltzen dituen indar bakarra, The New York Times egunkariak astelehen honetan gogorarazi duenez. The Washington Post egunkariak bezala adituen gana jo zuen bideoaren egiazkotasuna egiaztatzeko. Irudiek ez duten misilik erakusten Sharaj Tayeb eskolara erortzen, baina ikusten uzten dute nola kezutabe bat igotzen den eskola eraikinaren gainean. Irango guardia iraultzaileak minaben duen basetik oso gertu. The New York Times egunkariak satelite irudietan, sare sozialetako argitalpenetan eta egiaztatutako beste bideo batzuetan oinarritutako aurretiazko ikerketa baten arabera, eskola zegoen eraikina doitasunezko eraso batek jo zuen, itsas basearen aurkako erasoak egin eta aldi berean. Joan den hamarkadaren erdialdera arte, eskolaren eraikina Irango base militarraren multzoaren parte zen, New Yorkeko egunkariak aztertutako satelite irudien arabera, baina 2016ko irailerako eskola esparrua itsas instalazioetatik kanpo zegoen, haietatik bereizten zuen horma batekin. Pentagonoak ziurtatu duenez, eskolaren aurkako erasoa ikertzen ari da, eta Nazio Batuen erakundeko eta Human Rights Watch erakunde zibileko adituek gerra krimena izan daitekeela esan dute, Irango gobernuak berriz ekintza barbarotzat jo du. Eta ekonomia gai helduz, martxoaren 17ko greba orokorrerako astebete falta denean, Bilboko Aldezarreko greba komiteak auzoko etxe turistiko bat okupatu du, auzoaren turistifikazioa eta egiezinen espekulazioa salatzeko helburuarekin. Greba batzordearen arabera, etxe bizitzaren problematika zuzenean lotuta dago lan baldintzekin eta soldatekin. Horregatik, martxoaren 17ko Euskal Herrian deitutako greba orokorrarekin bat egiten dutela azaldu dute eta langileentzat 1.500 euroko gutxieneko soldata aldarrikatu dute. Azpimarratu dutenez, Euskal Herriko langile askok soldataen 160 baino gehiago bideratzen dute etxe bizitzara eta horrek eragin zuzena du bizi baldintzetan. Halaber, turistifikazioak eta gentrifikazioak auzoetan duten eragina salatu dute. Greba komitearen arabera, enpresa handiak, inbertsio funtsak eta bankuak gero eta etxe bizitza gehiago pilatzen ari dira, errentagarritasun handia lortzeko. Badakitelako langile guztiok etxe bizitza baten beharra dugula eta beste ondasun batzuengatik emango ez genukeena emango dugula. Izan ere, gaurkoan okupatutako etxe bizitza Bilbon 45 pisu turistiko dituen enpresa batena dela ziurtatu dute. Eta ELA sindikatuak soldata desberdintasunen eta hazkunde ereduaren inguruko eztabaidarako txostena aurkeztu du astelehen honetan. Bertan nabarmentzen denez, aberastasunaren banaketa gero eta desorekatuagoa da enpresen etekinak ez direlako soldaten igoerarekin egokitzen. Bizitzaren garestitzearen aldean, soldatak ia geldirik dauden bitartean, enpresa irabaziak nabarmen hasi dira, ELAk aurkeztutako txostenaren arabera. Enpresen mozkin margina 2015ean 7,5koa zen bitartean, 2024ean 13,2 igo da. Michel Lakuntza, ELAko idazkari nagusiaren hitzetan, 2008tik ekonomia 22,5 da, baina soldatak 2,9 besterik ez dire igo. Hau da, 15 urtean soilik 828 euro gehiago kobratzen da gaur egun bataz beste. Datu hauek mai gainean jarrita azaldu du aberastasunaren banaketa gero eta okerragoak erakusten duela langile klasearen aurkako lapurreta antolatu baten aurrean gaudela.
Eta ELA, LAB, Esteila, Ziru eta Etxeide sindikatuek publikoki eskatu diete alderdi politikoei parlamentuan onar dezadela Nafarroak lanbide arteko gutxieneko soldata propioa izan dezan aurkeztutako lege proposamena. Oraingoz ez dute PSNek eta kontigo zurekin alderdiek babesten, baina litekena da UPNek hala egitea. Aukera guztiak irekita eskuinetik zein ezkerretik iritsiko da ostegun honetan Nafarroako parlamentuko osoko bilkurara EH Bilduk eta Geroa Baik egindako lege proposamena autonomia erkidegoek lanbide arteko gutxieneko soldata propioa ezartzeko aukera izan dezaten. Imanol Pascual, Imanol Carrera, Esteilas, Ane Apezetxea eta Angel Txokarro ELako labeko eta labeko ordezkariek agerraldi egin dute ostegun honetan. Nafarroako ganberan eraikitzen denaren berri emateko. Azaldu dutenez, lege proposamen horren helburua da Nafarroak lanbide arteko gutxieneko soldata propio bat ezartzeko eskumenak izatea, izan ere langileen estatutuaren 27. artikulua aldatu nahi du. Autonomia erkidegoak lanbide arteko gutxieneko soldata propio bat ezarri ahal izateko. Gainera, mekanismo hori autonomia erkidegoek soilik erabil dezakete estatukoa baino lanbide arteko gutxieneko soldata handiagoa finkatzeko. Zehaztu dutenez, aurrera ginez gero beste lege bat onartu beharko litzateke Madrilgo Kongresuan, eta horren ondorioz legez egokitzeaz gain estatuko gainerako langilekin elkartasunik gabea ez den ekimen bat behin betiko onartuko litzateke, eta gainera aurrera pasoa izango litzateke Nafarroaren erabakitzeko eskubidean. Bestalde, Osalde Osasun Eskubidearen aldeko elkarteak Petronorren kontrol neurrien kudeaketa desordenatua eta alferrikakoa salatu ditu. Osalde elkarteak astelen honetan adierazi duenez, Petronorren prebentzio eta kontrol neurrien kudeaketa erabat desordenatua eta alferrikakoa izan da biztanleak Bentzeno, Tolueno eta Xileno kontzentrazio altuen eraginpean egotea albidetu baitzuen. Elkartearentzat otsailaren 26an argi gelditu zen SOS larrialdi deiak eta industria eta osasun saila ez daudela prest beso araudian jasotzen den moduan industriak eragindako gertakariei aurre egiteko. Salatu dutenez, iazko abenduaren 2an ere antzekoa izan zen isuri bat eman zen enpresan, eta enpresak ez zuen esku hartzerik izan horren aurrean. Goizeko 7 eta 29 eta 30 emateko gauden honetan, ez dugu aparteko jazorarik nabarmentzeko euskal errepideetan. Beraz, goizeko 8 izango dituzue albiste gehiago. Gero arte, eskerrik asko, uinen beste aldean izateagatik. Naiz irratia. Eta egunero bezala, goizeko 7 diren honetan, iritsi zaigu gaurko naizek eta garak dakarten editoriala entzuteko unea. Gaurko editorialaren izenburua Gerra Krimenak erasoaldiaren lehen egunetik da. Gerra Krimenak erasoaldiaren lehen egunetik. Ameriketako Estatu Batuek eta Israelek Iranen aurka egindako erasoek eragindako gerrak bigarren astean dago eta inork ez daki egunak edo urteak iraungo dituen. Pertsia herrialdearen aurkako erasoaldiak Libano ahaztu gabe, epe ertainera dakarren estrategia eta aurreikuspen gabezia erabateko eskandalagarria da. Eta bi gauza adieraz ditzake alde batetik, batzuen helburuek zerikusi handiagoa dutela barne politikan dituzten beharrekin, eta beste alde batetik batzuek ez dute ikusten gerra helburu bat lortzeko bitarteko tragiko gisa baizik eta helburu gisa. Bi ikuspegiak bateragarriak eta bateratzaileak dira. Era guztietako analistak bat datoz Washingtonentzat duen zentzu geopolitiko faltarekin amaigabeko gerra berri batera bideratuta baitako Trumpismoak hainbeste kritikatu zituen horietakoa. Erasoaren irrazionaltasunak erasoaldiaren azken arrazoi ezagunei buruz espekulatzera gonbidaten gaitu. Logikoa da eta bere garrantzia nabaria da, baina ezin du arreta desbideratu lurraldean garatzen ari den benetako gerratik, gerra materialetik bereziki Iran eta Libanon. Ameriketako Estatu Batuetako adituek atzo egiaztatu zutenez, Washingtonek jaurtitako misil batek Minabeako aurreskola kolpatu zuen. Jaurtigaiak 180 pertsona inguru hil zituen, gehienak neskatoak. Donald Trump presidenteak ukatu nahi izan zuen gerra krimen bat tekeranen propagandari leporatuz.
Israeldarren eta Estatu Batuarren gehiegikeriek sarritan sortzen duten ezintasunaren aurrean hemen lehen lan bat dago ahalekinek zentratzeko. Erasotzaileen ekintza kriminalak egiaztatzea eta dokumentatzea eta gizalegez alden guztia egitea horregaitik kontuan eman ditzaten. Hego Afrikak Gazarekin jarraitu zuen. Nazioarteko zuzenbidearen ahuleziak ez luke eragin behar planetaren gehiengo zabalak ezinbesteko tresna bati uko egitea kontrakoa baizik. Gutxiengoa dira, ez aztu. Munduko herriak Trumpetan eta Netanyahu suntsitu nahi dutena berreraiki behar dute. Lana internazionalista onorok dakien bezala etxean hasten da. Gobernuak antolatuz eta presionatuz arduradunak isolatu eta seinalatzeko. Eta editoriala entzun ostean, ere iritsi zaigu tartea gure inguruko prentxako azaletan da ditugun irudiei gaur erreparatzeko. Eta etxetik hasiko gara egunero egiten dugun bezala, gaur dakarren lerroburua, expertos afirman que Estados Unidos bombardeó la escuela infantil iraní da erasoaldiaren hasieran Estatu Batuek bombardatutako Minab herrian eskolaren kasua zari da, non 180 neska gazte hil ziren. Bestalde azalera ekarritako irudian, Egoitz Bijueska eskaiterra ageri da truko bat egiten. Berriaren gaurko azalean ere nazioartekoak nabarmenduta, Trumpek Irango gerra bukatzear dela esan du eta petrolioa merkatu eginda. Da gaurko titularra, irudi nagusian hainbat euskal idazleren kolaz moduko bat dakar gaur edabideak. Deiaren gaurko lerroburuak hildo beretek jarraitzen du, la expectativa de deseskalada rebaja el petróleo y anima a los inversores. Irudian, atzo Bizkaiako auzitegian egin zen lehen epaiketa egunaren argazki bat ageri da, non 11 pertsona gorroto delitu eta eraso batengatik epaitzen ari diren 2021 Basaurin gazte homosexual bat jipoitzeagatik. Noticias de Gipuzkoak ere nazioarteko gaiak ekarri ditu azalera. Trump da por prácticamente terminada la guerra con Irán, gaurko lerroburua. Argazkian, Iraingo hainbat herritar ageri dira, Ayatola berriaren eta haren aitaren irudiak erakusten atzo Teranen egin zituzten protestetan. Diario de Noticiasek gaiz aldatuz, una empresa china plantea invertir 405 millones y crear 746 empleos en una fábrica de baterías en Navarra, nabarmendu du azalean. Irudian, Pedro Sánchez eta Maria Txibite ageri dira beste hainbat ordezkarirekin batera Moncloan txinatarren enpresaren ordezkaritzarekin. Hildo beretik jarraituz, Diario de Noticiasek, la empresa china Lithium prevé en Navarra una planta de batería con 747 empleos du lerroburu. Argazki nagusian, Jose María Agramonte, Bardeetako presidentea, Euritek azken asteetan eremu hartan eragindako kalteia argazkiak egiten ageri da. El Correok berriz nazioarteko gaiak nabarmendu ditu berriro ere bere azalean, gaurko titularra, Trump da casi por terminada la guerra ante la escalada del petróleo da. Irudian, Bizkaiako provintzia auzitegian eraso homofobo batengatik astelen honetan hasitako auziaren argazkia ikus daiteke. Azkenik, Diario Baskok, Trump afirma que la guerra está casi terminada ante la escalada sin control del gas y el petróleo, da lerroburua. Azalera ekarritako argazkian, Willy ageri da 28 urteko gazte ukrainiar bat bere zaldiarekin. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Batzuetan, egun bakar batean, bizitza oso bat igarotzen da. Informazioaren ariaren iluntzeko edizioan, egun amaitu aurretik jakin beharrekoak jasotzen ditugu. Astelehenetik ostiralera iluntzeko 8etan, informazioaren ariaren 3. edizioa. Naiz Irratia. Naiz Irratia. Jarraitu Naiz Irratia sare sozialetan. Hartu zure mugikorra, tableta edo ordenagailua eta bilagaitzazu orain Twitter, Facebook zein podcast plataformetan.
Musika saioak, pilulak, magazinak eta askoz ere gehiago topatuko dituzu gure podcasten artean. Eman atsegite Facebookeko horriari eta jarraitu Twitterren. Naiz irratia, sare sozialetan. Informazioaren aria, Naiz irratia. Txokoletak, egutegiak, agindar, mozketak, garriketan, ikaslean dena da borren tarrapatana. Iraganeko teia porroskak orainaren onaldi, zubi erdi bat, airean. Eroak iratu ez izan dilindan dire, harriak antza ditzagun aldamioak lora gaitzan lorioa. Zure begietan atzeman du porroka leku bat, ez alduzu entzuten oroka lakuak, etorkizuna. Beno, eta goizeko 8 gutxi emateko diren honetan, iritsitego goizeko tertuliari tartea irekitzeko unea ere, eta horretarako nire alboan ditut, Iker Gurrutxaga, Egoi Birategi eta Ireia Kambra, egunon, zer moduz? Egunon, hementxe ondo. Bai, asteartea. Bai, ondo. Hau betetan, ni. Amaiketako aurreratuta, gero... Ni lentxeago. Ja, gauzter egarezu, jogurra. Ez, kotas gazta mugurdiekin. Ni boldina egiten egola ikusi dut eta gozatzen aritzen ari azaren. Bidia ematen, batzeko beste lekuren bat gozatzeko, baina... Ez, baina, karo, ikusten nuen ordua eta ea bukatzen dudan. Gainera horrela, ea bukatzen dudan, zen, bukatu dut. Bueno, aste artea hasteko, Iker, ekarri guztu gaur ere kantu bat, ezta? Ze kantu ekarri guztu gaurkoan? Bai, begira, gaur betetzen dira 3 urte, Miley Cyrusek, The Summer Vacation disko atera zuela, eta konturatu naiz, iaz disko atera zuela, eta nahiko isilik pasazela. Something Beautiful disko atera zuela, eta nahiko isilik pasazela. Baina The Summer Vacationen ondorioa da hori, The Summer Vacation bai izan zen, nola bitere denbora bat egon zela hor diskotik diskora, eta, hit bat zeukan, bere baitan, eta hit horiek ekarri dut, Flowers. We were good, we were gold, kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't, built a home and watched it burn. I didn't want to leave you, I didn't want to lie, started to cry but then remembered I can buy myself flowers. Bueno, Landerretze gustatzen. Ez gustatzen Miley Cyrus, ez... Bai, nabari da, ez duzu ez estribillo utzi. Estribillo iritsi da, eta... Ez da entzun, iraian erekin dago. Pero baio, harri, ez bueno... Egia da, bai, ez dakit asko somatu zaida, baina ez oso zalea, gero... Somatu da. Bai. Zer, justu momentu algiduan, momentu pan, kendu du. Zateitxo bat utzi dugu, baina... Lander, agian iritsi bateko duzu, ni Hannah Montanaren oso zalen nintzen, gero Miley Cyrus... Badakizu bueltatzen dela, ez da? Hannah Montana, bai. Aurten. Disneyrekin bueltatuko da? Noski. Bueno, Hannah Montana sionista da. Berak. Baina... Nola berak? Berak gorpuztuko berriro. Berak iguzuen. Eta Billy Ray baita bueltatuko da? Ez dut uste, ez? Ikusiko dugu, ez? Eta Aizpa? Aizpa ere Hannah Montanan agertzen zen, noa? Bai. Ba, ezakit. Bai. Nik udakit bera. Eta noak ere oso ondo abestu. Aldaketa egongo orain, ez? Ulertzen dut ez duela egingo papera 16 urteko neska bat balitzeza, berriro. Noski, Hannah Montana, orain, ez? Ez dut ikusi. Baina ez txarra zen, peluka bat jartzen dut eta beste pertsona bat naiz. Bai, bueno. Supereroia ez gara ziko gaixoa. Nik bakarrik esan nahi nuen... Hannah Montanaren agerpen honen izan zen Stranger Thingsen.
Ez zen Hannah Montana, baina... Ez dut ikusten Stranger Things. Nik ere. Nola? Stranger Thingsen agertu zen Miley Cyrus. Noiz. Miley Cyrus edo Hannah Montana? Hombre, a ver. Bai, pixkat Hannah Montana zer hartuta. Bueno. Ez di bakarrik esan nuen neko, gero asitzen nean Wrecking Ball eta hauekin ezak eta egun gauzean telebizan zegoenean eta gauzak egiten, atirria pixat hartu nion, baina nire iritzia aldat... Banik hor hartu nion... Oso dibegia edo ikusten nuen bakitza hauetako beti... Bakitza dina. Bai, eta ongi, baina niretzako benetan diba batean bilakatu eta gaur egun beraren oso defendatzeien naiz. Abesti honen bideokliparen atzean dagoen guztiagia da? Alegia. Osea, ezakin non irakurri nuen, kontua da Flowers abestia grabatu den etxean, edo etxea alokatu zuela, edo erosi zuela, ez dago seguro, Miley Cyrusek berta eramantzen zituelako bere bikotekidoiak amoranteak. Eta Flowers abestia uste torreken dago estuki lotuta. Ba, ideiarik ere. Flowersa kantu batera erantzuna. Bai. Zerarena. Bruno Marsena. Bruno Marsi erantzuten dio. Eta ez da bere amantea, ez zer. Just the way you are edo uste. Orenga esango, bilatuko. Bai, da erantzuten dio. Hau da, berak kantu horretan kontatzen dituen esaldi bakoitzari erantzuten dio. Hori da kontua. Da nola ere kontrapuntu bat jartzea izan zen, baina beren artean nireak idole zorrezte egon. Ez. Ez, Liam Hemsworthek eramaten zituela etxe horretara... hori izan daiteke. Amorantea. Bere bikotekide zenak. Bai, hori da. Torre ganaia, baita kolokalki ezaguna. Vale. Orduan, lasai, zuek itzen eta nik bilatuko du. Niri alare iritzen zait, justu Wrecking Balletek aurrera, errespetu. Niri horri gaz, nik Hannah Montana, beste, baina artista zela errespetua hortuk aurrera, eta bueno, gero egin dituenak, eta Jolien Backyard sesionekoa, bere amandre den Dolly Partoni omenaldia egiten, eta gero bota izan dituen bezuak, eta industriaren baitan egonda egin dituen adierazpenak, nik uste. Estatu batu hartxuri tenesiko batengatik, espero ez daitezken gauza asko esan dituela. Eta egin dituela, bai. Bai, nik uste dut, baietz, hau da, bueno, izango duzu bere musika gustokoago edo gutxiago, baina... Bai, beitu, barkatu baina erantzun zion, kontua da Bruno Marsen abestiari erantzun ziola, baina erantzun ziola esaldi antzaenez Liam Hemsworthen abesti gustuken atzelako. Bai. Artista optó por rodar el videoclip. Bai. Ari naiz, nuevo estilo.esen irakortzen. Bai, ez, bada. Hori egin zuen. Bai, sekulako da, hori egitea. Kantu bat hartu eta horren gainean egitea, eta, bueno, hor zer lan dagoen kantu horren atzen. Gerora Bizarrapek Shakirarekin egin zuen arantzako zerbait. Bai. Irogeita kantuak, horre daude pila gauzeko izpenaren inguruan hitz egiteko. Niri barkatuko diazu iker, baina bestio gainera justu Flowersena. Eta gian da ere, Flowers da temazo bat. leku guztietan, egia badagoela ritmoa, baina hainbeste entzun dut, leku guztietan, azkenean, beste hauek erretzen zaituztela, beti esaten dena, baina... Gustoko ez duzunak. Bai, ez da gustatzen, gero ni benaizela gainera gustatzen zaidana, abestia gustatzean entzun 50 aldiz, benetan erre arte, eta ez dut berriro entzun nahi, baina ez nahi zalea. Hemen txistea doena da, Miley irakurreko baldin bagenu euskaraz. Baita zen pentsauta. Ostras, kosta zaitu, ale. Baitu, Jamier Mileiri baita pegatzen dio desente Miley Cyrusen zale izatea. Bai, pegatzen dio. Panpinak edukitzea eta horrela, ez? Bueno. Piskat bai zoro arpegi horrekin, ez? Bai. Piskat bai hartuta. Bueno, en fin. Bueno, utziko dugu Miley Cyrus alde batera pixka bat, ez? Ematen du horreko itzein genuenean beste lekuko beste bat, entza, baina zugu beste itzein. Ba, urte baino ez dituela hori zen gauza. Nik kantua uste nuen ja... Gehiago, ez? Urrunago ikusten nuen eta 3 urte baino ez dituela. Horregatik ekarri dut. Horreindik edo non dago bestia, baina. Jarraituko dugu, estela hasiko naiz ni eta inez hater bakarra hemen dirudien, ez? Orduan... Bueno, a ver, denok dugu hate pixkat. Denok dugu hate pixkat egiteko eskubidea, hori bai, hate, bueno, esango dut hau pixkat kontrasankorra da, baina izan da dira hate konstruktiboa, mesedez. Eta norberaren barruan geratzen den hori. Ez da kontrasankorra? Hate bueno, vale. Gorrotu dezakezu eta egituratu gero zure argudioa, ez? Ez da gorrotatzea... Hori da. Ez baduz gutxi ez duzun bitartean. Hori da, esan nuen. Eskerratzuko ez da duzula. Motiboak baldin badituzu. Arrazoia badaude gutxi etxi daiteke, bai. Nire ustez ez. Motiboak baldin badaude, bai, gauza da,
gero beste batek gorestea errespetatu ezazu. Ez dut uste gutxiestea defendatu dezakegu eta bak indikatera dela gaia, baina gutxiestea bera ez dut uste defendatu dezakegun gauza bat denik uinetan, airean. Ja. Segun eta zer den ez da. Kritikatzea. Segun eta zer den ez da. Bai, noski baietz, adibidez, fasismoa ez da bakarrik gutxietxi behar, salatu eta horren kontra egin behar. Hori ari naiz esate, horregatik diot. Batez ere sare sozialetan pentsatzen gari nintzen ni. Baina hor konstruktibo gutxi dago sare sozialetan. Horregatik. Hor bai dela gorrotoagatik, baina hor beste gauza bat, dakagu biharko tertuliako gaia daukagu nik uste dut honekin. Baina azkar neko nioke heldu gai bat ireiak ekarri duena oso interesgarria gintzait. Ezagizuek baduzuen errutinaren bat, goizean goiz. Nahikoa dakat hone etortzarekin. Baina... Zer rutina celebratu batu du? Ez da rutina celebratu. Nire galdera zen, bai, errutinatik, baina goizean esnatzen zaretenean lehenengo gauza ura daten duzue. Bai. Bai, oso ondo. Eta egin behar da. Bai, bakit egin behar dela eta... Bale, galdera eta hemen dator gaurko ikerketa. Hotza ala beroa? Ura hotza ala beroa? Beroa ez da nahi gabe ez dute. Ba oso gaizki. Bakin nondik antzoa zen. Zeba? Zera, medikuntza tradizional txinatarra eta oso modan dago baita. Horregatik, ura beroarena eta gatzarekin ez da? Ez, ura beroa, soilik. Bueno, beroa, klaro, ez irakiten. Karo. Iturria jarri berotzen. Batak esak ezu itxasoko urarak baituela. Akara, ikusten nazka eman dio. Esango izu. Baze hon tipo baita ere bere burua grabatzen zuena itxasoko ura edaten. Palentziarra edo... Edaten ez, sudurarekin xurgatzen zuela, segon tipe bat, zela itzultzailea, zela gaina eminentzia bat omen zan, itzultzailea ez, restauratzailea erdiareko testuena. Goizeko zortzekan margutxi direla, ze? Gazoa, txinatarrek diotela urbera da. Hori da. Laguntzen duela ura oroar ona dela, esnatuta berehala edatea. Eta horatzerakoa. Hori ez dakit, ez du gartzen. Gauza da, gauean digestia moteldu egiten dela, eta orduan ura edaten duzunean, bera bakarrik espabilatzen dela, horrela esatagatik. Eta urberoak laguntzen duela sabel puztura hori murrizten, desintoxikatzen, eta azkenean ura edatean, lehenengo gauza egiten baduzu ura edan, nola pixa nahiko berala egiten duzun, eta urberoarekin esaten dute pixa azkarrago egiten dela. Hanek alderantziz egiten dut. Pixa egin eta ura edan? Karo. Hori ja mediko igadetu. Naiz medikoa. Jaiketan lehen dabizeko gauza ez da ura edateak, noski. Claro, nik pixa egiten dut egida. Noski. Lehenengo guztu eta gero bete, ez? Claro, ja. Ba, ez dakit. Eta gauean zehar... Ez, biak, aldizu bero ura edan eta berriz ustu. Eta gauean zehar ura edaten duzuen horitakoak zareten? Ez. Segun. Ni sentitzen dut, baina naiz esnatuko ura edatera. Esnatze banaiz, bai. Ez badez esnatzen, ez. Nik esango ez dut, gaina nik ia egunero behar dut, baina bakit ez dela ona, esatu dute teorian gero gorputzak ez duela atxeden berdin egiten, baina nik ean dezaket, litro erdi ur edo gehiago, esnatu, gauean zehar? Bai, gau erdian, esnatu, altxatu, niri pereza ematen dit pixa egitea joatea, ura edatea. Baina ez dut eragiten gero, Izan daiteke. Baindik iraun dezakezu. Itu horren, gaur egun medikuntza txinetarren defendatzeek dabiltza asko horrekin, urarena eta gora eta bera zer egin behar den, baina nik lehen aldiz Manu Txauri entzun nion duen orte pillo eta bera irasketa segintzen egiten. Urarena orea sartu aurretik beti edan behar da eta horretik jekitan. Baina nik adibidez baita entzun dut ez dela edan behar segituan goira joan behar baduzu, ze horrela, karo, gorputza lanean jartzezula eta ez eta giltzurrunak nik egiten dut, baina... Nik ere. Deira azkenean, guzture buru, zure gorputza ez desirratatuta joateko. Hori da, buru bakarra, ez dago zerik. Zurea lotzen ari nintzen, akaso tabakismoarekin, Zeba? Izan daiteke. Gauaren erdian derrigorrean edan behar erori. Ostia, gaitu, nega. Bai, egia da. Azta bat erretzari guztako. Izan daiteke, ez da bida. Aterako zara tertulietatik. Asko iritzen zait, oen egunero esnatu eta litro erdian behar dut. Baina beti danik egin dut, Beti danik? Bai, txikitan ere beti dan dut pila bat. Bira, ni horretan aurkakoa naiz. Ez dute zer edaten. Gorputzak benetan eskatzen didanean bakarrik. Nire gorputza esaten ari zaidanean. Bai, orduan. Medikoek beti bronka otatzen didate, esaten didatelako azala oso deshidratatuta dukatela, baina bueno. Ez zait sartzen ura, niri ura... Ura osasuna da.
Frutak. Claro. Bai, eta frutak bai. Adi? Fruta... Segun, claro. Claro. Bai. Iritsi gara iraiaren. Bai, irai eta janaria. Baina baldago glutena dakan frutarik. Ez, baina bai kalte egiten didana. Vale. Claro, adibidez, nik asmatuko dut, garratzek. Kalte egiten zuten limoiak, eta laranjek, eta bai. Niri ere, bai. Niri ere. Joder. Bai, patu behar nizuen. Bakizue nola badagoen motoristentzako taberna moduko bat, klub moduko bat, gaintxurizketan, errenteri eta tirun artean, bueno, ordenetarik egonda, eta orain duela pare bat urte dezakitu oso ongi zergatikan, laranjak saltze dituzte baita ere, eta mandarinak. Atzo ikusi nire hemen bulego batetik ateratzen atzeko alde hartatik, crossfit eta dagoeneko inguruan. Lau kiloko zaku batek. Laranjak nahi baituzu eskatu, ze aurrekoan kala, nahi agutikan pasatu zen, lanin barzula eta motiba oso merkeza delako, 25 kilo patata, eta 20 kilo laranja eta mandarin erosietu, eta karo. Orain? Jende guzti eskaintzen, erritik agien, egituzu patata. Rebenta egiten du zure nahiak. Nola? Berrio saltzen du, rebenta. Zopa hitz ditu. Bueno, haizu bai kartzeko nahi badu, Patata jare zakezu? Nik bai, klaro. Vale, ekarriko ditut. Patatak ez da glutenik. Benetan, bihar ekarriko ditut. Pum, ona. Venga. Patatak goizera maiketako egiteko, venga, egoik ekarriko maiketakoa. Ez, nik ekarriko dizuet, patata, lurrakinta guzti, kenebek dia patatoik, bai ez, kenebek baritatekoak. Ba, oso ondo. Kenebe. Bai. Apuntatu, kenebe. Txiste txar bat egiten ari nintzen, lasai. Kene? Lasai, Fernando. Ateran ezin da esan, ara, Iker? Ez, kenebe. Txiste txar bat zen. Ipuina goia izango den. Barkatu entzule. Demora dago ipuñan entzako, ez dakit nik ipuña sartzeko moduan gauden, gaur dagoen maila, hemen, ez dakit. Ipuñako betuko du. Nik esango gauza bat, eta niri ura datena goizean, ez dakit, ez eten garrantzitsua egiten. Nik gozaldu behar dela lehenengo. Solidoa behar dela lehenengo. Ba, edan garagardo. Goizean ez dakit, arriskutxua izan daiteke, aste buruen batean egin izan dut hori, Eguerdian esan dut eta poteatzera jeitxila, baina... Geik morara gozaldu, hori da beste gai potolotako. Ba ez... 2 minutu. Edo gozaltzea behintzat. Lan nagometetan gozaldu behar da, baina. 2 minutura, segituan, zukere segituan. Ni hor dut egenekin hemen gozaltze dut. Normalean, bai, nik uste ditze gaina aste burutan, orduet ematea gozaltzen, urarekin hasten naiz, gero kafea, gero gozaria, gero te bat. Bai, gorputza, adoan guztia sartze dut. Denetarik. Azte uran, titularra. Okerrera goaz, bai, nik uste dut emango diogula... Azte uriko titularra. Emango diogu paso aipullari, bai. Bai, biarra arte. Bagoaz, biarra arte. Eskerrik asko. Agur. Sagutxuen ipuña. Edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Ba omen zan herri batian, xagu izurrite bat. Baina ikaragarria zen. Xagu komentzen den etxe guztitan, eilizan, fronto gian eta sorotan. Bateze soruan zoden. Ta nekazari guztik burutu ezinek zebiltzan. Ze arraioin xagu haiek entzeko herritik. Ezin zituzten harrapatu, ezin zituzten akabatu. Eta alaxe, nekazarik biltzarra entzuten. Eta batak eta bestiak, ideiak botatzen hasi zian. Eta nekazari batek esan zuen. Gure herritik aparte bizia gizon bat. Astilla hola izangoa ze arek ukenduak eta edabiak eta askotan iteitu eta gauzak sendatzeko eta ibiltzea omen ditu batzuk eta igual arena jongo gea, launtza eskatzea. Eta nekazari batzuk juntzian gizonaren etxea. Kox, josilen atia. Gizonaren gati irikizun eta sartu ziren nekazarik etxe barrua. Eta kontatu ziren ze arazo zuten. Eta gizon asti honek esan zuen. Tira, lagunduko izuet. Ekarritzazue untxi batzuk, aker bat eta xoxak. Nekazari hauek, juntzian eta urrungo guneako eskatutako guztik ekarri omen zizkiten.
Gero asti honek, akerra akatu, larrutu omen zun, eta beak etxien zaukan ukendu bat, haren kiatza. Zabalduzun akerran larruan gainean. Dana koipeztuta utzizun, eta esan ziren, ara, aker larru hau, errestan, bastar guztitan pasazazue. Eta zei bat eguneo itxoin, eta gero xaguak desagartuko ja. Nekazariak ala zuten. Herri osoan uazion kiatzauan. Baina, tripa guztik nahaztute zitunak. Baina aizue, zei egun pasazian eta xaguak etzian desagertu. Beste 2 egun itxen zituzten. Eta 3 isture intzian, nekazariak, azarre, jontzian astionen gana, eta esan ziren, ze gertatu zan. Eta orduan astiak esan zuen. Ezaidazue. Xaguak zer dute, izatza, motza eo luzia. Eta nekazari guztik. Ba motza! Ai, jarraituzun astiak. Noski, nire konjurua hau, izatza luzia zuten xaguentzako zanda, izatza motza duenentzako ez du balio izan. Ta nekazariak behaien makilak eskutan hartu, eta esan zuen, ba makila hauek asti gezurtilekin edo lapurrekin oso ondo funtzionatzen dute, eta dinbita danba eharki egurtu zuten astigua, eta baita honek korrika iesi inerritik eta ez omentzan gehiu, han ingurun azaldu. Eta alabazan edo espazan, sardadilak alabazan, eta atera dadila zure herriko plazan. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udalaren laguntzarekin ekoiztutako saioa. Bertsoak kantatu egiten dira, entzun, irakurri, ikasi, kontatu. Askotan bertsoak direla ez dakigun bertsoak kantatzen ditugu. Bertsoak kantatu eta kontatu egiten ditugu. Kantatuak kontatu eta kontatuak kantatu. Bertso aukeraketak eskaintzea da gure asmoa. Igandero eguerdiko ordu 2etan, Eli Pagolak eta Andoni Errekondok gidatuta, kontatzera noazu, naiz irratian. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira ongi etorri naiz irratira. Ameriketako estatu batuak izan dira 180 hildako eragin zuten Irango haur eskola baten aurkako erasoren egilea. Iturri ezberdinetako azterketek erasoren egiletza berretsi dute. Lander Martínez, egunon. Egunon, Pegi, eta egunon entzuleok. Estatu Batuar armada da gatazkan Tomahawk misilak erabiltzen dituen indar bakarra, The New York Times egunkariak astelehen honetan gogorarazi duenez. Joan den hamarkadaren herrialdera arte, eskolaren eraikina Irango base militararen multzoaren parte zen New Yorkeko egunkariak aztertutako satelite irudien arabera, baina 2016ko irailerako eskola esparrua itsas instalazioetatik kanpo gelditu zen. Ba, Donald Trumpek ere aurreikusi du Iranen aurkako gerra laster bukatuko dela. Gatazka aurretik aurreikusitako 4-5 asteko epea baino azkarrago da erasoak. We could call it a tremendous success right now as we leave here. I could call it, or we could go further, and we're going to go further. But the big risk on that war has been over for 3 days. We wiped them out in the first 2 days. Eta azken orduko albistea daukagu ere, Libanok maiatzeko hauteskundeak bertan bera utziko dituela eta Israelekin negoziatzea eskatu duela. Akordiorik gabe bukatu da Tubos Reunidoseko enplegu erregulazio txostenaren kontsulta epea. Enpresak bere horretan mantendu nahi ditu 301 kaleratzeak zein Amurrioko altzairutegiaren itxialdia. Enpresak ez du bestelako proposamenik egin eta sindikatuen arteko batasuna hautsi eginda. Bilera amaitu berritan, enpresa batzordeko ordezkariek negoziazioarekin jarraitu beharrote zuten bozkatu zuten. Berdinketa baten osteko bigarren bozketan, kontsulta epea ostiralera bitarte luzatzea adostu zuten. Y desde ELA, LAB y SK, como sindicatos, hemos rechazado lo que ha planteado la empresa y visto esa posición, hemos entendido que no hay que prorrogar el periodo de consultas, hay que finalizar sin acuerdo.
Eta arlo ekonomikotik ere esango dugu kaleratzeak Stop elkarteak ohartarazi duela jada jasanezina den etxe bizitza larrialdia okertu egingo dela ondorengo hilabetetan ezkutu sozialeko dekretu aurrera ez ateratzenen ondorioz. Euskal Autonomia Erkidegoan esaterako 25.695 kontratu bukatuko dira urten. Taldearen iritziz hauxe da errealitate honen erantzuna, etxe jabe txikietan diek higiezinen agentziak aholkatuta neurrigabeko prezioak dituzten alokairu berriak eskaintzen dituzte. EH Bilduk herriaren alde eta gerraren aurka egingo den aberri egun aurkeztu du apirilaren 5ean Iruñan jarri dute zita Euskal Errepublikaren proiektua altxatzeko. 7 bat egin da EH Bilduk aurtengo aberri egunerako aukeratutako leloa, hain justu egungo nazioarteko testu inguruan ziurgabetasuna nagusi den garaiotan proiektu kolektiboak inoiz baino garrantzitsuagoak direla uste du ezker-soberanistak. Miren Zabaleta. Aurtengo aberri egunean Euskal Herriko eskubide politikoak aldarrikatzeaz gainera, imperialismoaren sarraskiak ere salatuko ditugu. Faxismoari aurre egiteko, Euskal Herritarren bizi baldintzak duintzeko eta eskubide sozialak bermatzeko, eta oldarraldi judizial, mediatiko eta politikoaren aurrean euskararen bizi berritzea eskatzeko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokienez badu nabarmentzeko jazorarik, Lander? Ez du aparteko gertakaririk nabarmentzeko. Dos eguraldiari dagokionez xetasun guztiak, Iker Ibarluzeak. Eguraldia sosegatu ezinik ibiliko zaigu astearte honetan ere. Goizean hodei asko agertuko da zeruan, bereziki lurraldearen mendebaldean oda Bizkaian eta Araban, eta bertan zaparrada txiki batzuk emango dira, bereziki Araban, alare euri gutxi izango da eta bertan litro gutxi pilatuko da eta aterunak ere guztiak izango dira. Aldeiz Gipuzkoan, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian ateri egongo da eta bereziki Nafarroa ekialdean eta Ipar Euskal Herrian ostarte batzuk ere zabalduko dira eta bertan giro argiagoa izango da. Arratsalde partean Kantabriar isurialdean hodeiak eta ostarteak izango dira, baina mendikaten nagusien inguruan hodeiak ugariak izango dira eta bertan tarteka zaparrada txiki batzuk emango dira. Ez era askorik ez, baina tarteka zertxo ez bustiko du. Gainatzeko lekuetan aldiz ateri egongo da eta giro lasai izango da eta gainera tarteka ostarte batzuk zabalduko dira, bereziki kostaldean eta gehien bat lurraldearen hegoaldean. Haizeak goizean aldakorantzean eta ahul joko du, arratsaldean ere indar handirik gabe ibiliko da haizea, baina Kantabriar isurialdean iparraldetik finkatuko da eta aldiz hego isurialdean. Hegoaldetik temperatura minimoak antzeko baleoretan jarraituko dute, 2 eta 9 gradu bitartean errendituz, maximoak aldiz bera ingo dute, Kantabriar isurialdean 12 eta 15 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurialdean 12 eta 14 gradu bitartean, gaur temperatura maximoetan freskoenak, Kantabriar isurialdearen barnealdean eta Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Jarraizpurua teknikan martxoak 10 da, asteartea. Donald Trumpek aurreikusi du Iranen aurkako gerra laster bukatuko dela, gatazka aurretik aurreikusi zuten 4-5 asteko epea, baino azkarrago doaz erasoak. We could call it a tremendous success right now as we leave here. I could call it, or we could go further, and we're going to go further. But the big risk on that war has been over for 3 days. We wiped them out in the first 2 days. Iranek berriz askoz gogorrago joko duela mehatxatu du, zehazki Guardia Iraultzaile Islamikoak esan du beraiek erabakiko dutela gerra noiz amaituko den. Horretarako gakoa izango da Hormuzeko itsasarteko blokeoa. Trumpek esan die, ez daitezela joko horretan sartu erasoak gogorragoak izango direlako. We'll take them out so quickly, they'll never be able to recover, ever. If they want to play that game, they better not play that game. In the long run, oil supplies will be dramatically more secure without the threat of Iranian ships. Bain zuzen petrolea eta gasa bihurtu dira gatazka honetako baliabiderik garrantzitsuenak. Donald Trumpek azaldu du prest dela hainbat herrialderi zigorrak kentzeko erregaien kostua jaitsi dadin. Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Vladimir Putinekin hitz egin du, honek herrialdeko hidrokarburoak eskaini ostean. Долгосрочные инвестиционные планы, судя по всему, это. Lankidetza jasangarri eta egonkorra babestuz gero, Europako herrialdeei gasa eta petrolea hornitzeko prest dagoela adierazi du. Eta horiek ala, Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak esan du krisia konpontzeko modu adimentsuak bilatu behar direla. There should be no tears shed for the Iranian regime. This regime has inflicted death and imposed repression on its own people. They slaughtered 17,000 young people.
Alemaniako defentsa ministroa izandakoaren ustetan, Europa ezin daiteke ordenaren zaintzaile izan eta gehitu du ez dela malko bat bera isuri behar Irango erregimenagatik. Gatazka honetan ikusi ahal izan genuen lehenbiziko erasoetako bat izan zen Irango aurreskola baten aurkako erasoa. Azterketa ezberdinen ostean ondorioztatu da Ameriketako Estatu Batuak izan zirela eraso honen arduradun 180 hildako eraginez ikasle eta irakasleen artean. Saloa Badiola. Irango Mer agentziak igandean argitaratutako eta Ameriketako Estatu Batuetako hedabideek egiaztatutako bideo batek erakusten duenez, Tomahawk itsas misil batek Irango itsas base bat jo zuen eskola ondoan, Minaf hirian otsailaren 28an, Washingtonek eta Tel Avivek Iranen aurkako gerra abiatu zutenean. Estatu Batuar armada da gatazkan Tomahawk misilak erabiltzen dituen indar bakarra, The New York Times egunkariak astelen honetan gogorarazi duenez. The Washington Post egunkariak bezala adituengana jo du bideoaren egiazkotasuna egiaztatzeko. Irudiek ez dute misilik erakusten Sahara Kagwewe eskolara erortzen, baina ikusten uzten dute nola zutabe bat igotzen den eskola eraikinaren gainean, Irango guardia iraultzaileak Minaben duen basetik oso gertu. The New York Times egunkariak satelite irudietan, sare sozialetako argitalpenetan eta egiaztatutako beste bideo batzuetan oinarritutako aurretiazko ikerketa baten arabera, eskola zegoen eraikina doitasunezko eraso batek jo zuen itsasbasearen aurkako erasoak egin eta aldi berean. Joan den hamarkadaren erdialdera arte eskolaren eraikina Irango base militarraren multzoaren parte zen. The New Yorkeko egunkariak aztertutako satelite irudien arabera, baina 2026ko irailetik aurrera eskola esparrua itsas instalazioetatik kanpo geratu zen, haietatik bereizten zuen horma baten bitartez. Pentagonoak ziurtatu duenez, eskolaren aurkako erasoa ikertzen ari dira eta Nazio Batuen erakundeko eta Human Rights Watch erakundeko zibileko adituek gerra krimena izan daitekeela esan dute, Irango gobernuak berriz ekintza barbarotzat jo du. Palestinako genozidearen impunitateak ere bere horretan jarraitzen du ekialde hurbileko gerraren fokua Iranera gerturatu denean. Azken astean nabarmen oldartu dira kolono israeldarrak 5 palestinar hil dituzte. Armaturiko 30 kolonok zehazki bi anaien etxea erasotu dute eta beraien olibondoa kondea makina batekin ere atera dituzte. Larun batean berriz 28 urteko beste palestinar bat tiroz hiltzuten eraso batean, beranaiak ere tiro bat jaso zuen eta aitak buruan zauritu zuten. Igandean beste 2 palestinar ere hil zituzten eta 3. bat asfixiaz hiltzen soldadu israeldarrek jaurturiko gas negar eragilaren ondorioz. Eta testuinguru honetan, aski esanguratsuak diren datuak ere badauzkagu armen bueltan. Zen mundu mailako armen komertzioak 9,2ko gorakada izan du azken 5 urteetan. Ukrainara bidaltzen diren armak nagusentzen dira, nola ez, baina Europako estatu gehienek ere armen erosketa handitu dute. Estokolmoko bakearen nazioarteko ikerketa institutuak ikertu duenez, Europako herrialdeen arma erosketa hirukoiztu eginda azken 4 urteetan, 2016 eta 2020 urteetan erosi zenarekin alderatuz. Igoeraren arrazoi nagusia Ukrainako gerra izan arren, Polonia eta Erresuma Batua dira armak gehien erosi dituzten herrialdeak. Zehazki erosketen 48% Ameriketako Estatu Batuei egin diote. Amerikako herrialdearen esportazioak 27% dira, ondorioz Europako importazioek aurre hartu diote ekialde hurbilekoei. Nabarmen bera egin duena Errusia da, bertako esportazioak 164 egin dute bera, eta bertako merkatukota 121-tik 106 jaitsi da azken 4 urteetan. Informazioaren aria. Eusko Alderdi Jeltzaleak berriz 2025 urtean hartu ditu abertzale eta euskaldun ezaugarritasunak, hau da, estatutuen gaurkotzean oinarriek proposaturiko zuzenketetako bat. 20. mendean, EAJak bere burua Euskal Alderdi Demokrata parte hartzaile plurala, konfesional, humanista eta garapeneko zein gizakiaren onerako izango diren zibilizazioaren aurreratzen mugimendu guztiei irekidaren alderdi gisa definitu du, hala zehaztu izan da 2004 eta 2020 urteen arteko estatutuetan. Azken asamblea orokorrean ostean, alderdiaren estatutuak gaurkotu dituzte definizioa barne, abertzale eta euskaldunitzak gehitu dizkiote definizioari, azaldu dutenez, definizio berria osatuagoa eta garai berrietara hobeto egokitzen da. Eradatu den beste elementuetako bat alderdiaren xedea da, lehen Euskal Proiektu Politikoa nazionalista sustatzen zen, orain Euskal Proiektu Politiko nazionala.
eta EH Bilduk herriaren alde eta gerraren aurka egongo den aberri egun aurkeztu du apirilaren 5ean Iruñan jarri dute zita Euskal Errepublikaren proiektua altxatzeko. 7 bat egin da EH Bilduk aurtengo aberri egunerako aukeratutako leloa, hain justu egungo nazioarteko testu inguruan ziurgabetasuna nagusi den garaiotan proiektu kolektiboak inoiz baino garrantzitsuagoak direla uste du ezkresubiranistak. Miren Zabaleta. Aurtengo aberri egunean, Euskal Herriko eskubide politikoak aldarrikatzeaz gainera, imperialismoaren sarraskiak ere salatuko ditugu. Faxismoari aurre egiteko, Euskal Herritarren bizi baldintzak duintzeko eta eskubide sozialak bermatzeko, eta oldarraldi judizial mediatiko eta politikoaren aurrean euskararen bizi berritzea eskatzeko. Mobilizazio nagusiaz gain, jaia eta kale animazioa egun osoan zehar zabalduko dira Iruñeko aldezarretik, 4 aurrera umeen gunea egonen da Burgoen enparantzan eta kontzertuak Gaztelu plazan. Bertan, Bele, Marte Lasarte eta Tapia eta Leturia igoko dira holtzara. Joseba Asiron, hiri buruzagiko alkateak, aberri eguna Iruña imperialismoaren aurkako eta bakearen aldeko aldarriaren erdigune gisa kokatzekoa izatea nahi du. Aberri eguna herri gisa ditugun eskubideak aldarrikatzeko, bakea exigitzeko eta gerraren amaiera eskatzeko mobilizazioa izango da. Iruñetik besarkada bidaltzen diegu eraso imperialista jasaten ari diren herriei. Eta Iruñerrian Voxen aurka protesta egiteagatik ikertutakoak 25 izatera igaro dira. Iaz, Voxek Iruñerriko hainbat herritan mahai informatiboek jarri zituen mobilizazioak eta bizilagunen protestak eraginez. Hainbatetan poliziak esku hartu behar izan zuen kargak eta halakoak eta zaurituak ere izan ziren. Balen diligentzietan bi laguni desordena publikoa zein mehatxuak egotzi zizkioten eta orain ikerketapean dauden pertsonak 25 izatera aldu dira. Epaileak 16 pertsona deitu ditu deklaratzera eta 7 identifikatzeko eskatu ditu. Goizeko 8:14 dira. Informazioaren aria. Akordio hori gabe, amaitu da Tubos Reunidoseko enplegu erregulazio txostenaren kontsulta epea. Enpresak bere horretan mantendu nahi ditu 300 bat kaleratzeak zein Amurrioko altzairategiko itxialdia. Enpresak ostiralera bitarte luzatu du azkenean negoziatzeko tartea. Enpresak ez du bestelako proposamenik egin eta sindikatuen arteko batasuna hautsi egin da. Bilera amaitu berritan, enpresa batzordeko ordezkariek negoziazioarekin jarraitu beharrote zuten bozkatu zuten. Berdinketa baten osteko bigarren bozketan, kontsulta epea ostiralera bitarte luzatzea adostu zuten. Y desde ELA, LAB y SK, como sindicatos, hemos rechazado lo que ha planteado la empresa y visto esa posición, hemos entendido que no hay que prorrogar el periodo de consultas, hay que finalizar sin acuerdo. Aurka bozkatu dutenek esan dute ez duela merezi negoziatzen jarraitzea, enpresak ez duelako atzera egiteko asmorik. ELA sindikatuak salatu du, enpresak langileak banatu nahi dituela. LAB sindikatuak enpresak altzairutegia itxi nahi duela salatu du, instituzioek beste alde batera begiratzen duten bitartean. SK sindikatuak ere kontsulta epea luzatzearen aurka egin du. Gorka Abascal. Entendíamos que iba a haber algún movimiento por parte de la empresa en el ERE, bien, no sé, una reducción de despidos. Es que no ha habido ni un solo despido han movido. Balde bozkatu duten UGT eta Komisiones Obrera sindikatuek zuzendaritzaren azken proposamen aztertuko dute. Aurre jubilazioak 57 urtera jaistea proposatu dute, hauei soldataren 170 eskainiko zaie 63 urte bete artean eta gizarte segurantzaren ergimen berezia 65 urtera heldu arte. 60 urtetik gorako langileen berriz 20 eguneko kalte ordainak aurreikusi dituzte lan egindako urte bakoitzagatik. Enplegu erregulazio txostenera euren kabuz sartzen diren langileek 1.500 euroko gehigarri bat izango dute urte bakoitzeko eta 45 eguneko soldata hurrengo 24 hilabeteetan. Eta adibiltzeko albistea ere, eta datua eman du kaleratzak stop elkarteak kuartarazi bai dute, dagoeneko jasanezina den etxe bizitza larrialdia okertu egingo dela ondorengo hilabetetan, ezkutu sozialeko dekretu aurrera ez ateratzearen ondorioz. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan zehazki, 25.695 kontratu bukatuko dira urten, hauetako eren bat Gipuzkoan eta kasu eskotan etxe jabek ez dituzte kontratuak berrituko. Etxe bizitzaren prezioen etengabeko gorakadaren ostean, gero eta gehiago dira etxe bizitza bat erosteko inolako aukerarik gabe gelditzen direnak, eta pertsona hauentzako alokairua izaten da alternatiba bakarra
proportzioan honen prezioak gehiago handitu baldin bada ere. Testuinguru honetan, honako galdera ere egiten du Kaleratzeak Stop plataformak. Ea zergaitik kasu askotan ez dieten etxe jabek eskaintzen beren maizterrei kontratuak berritzeko aukera, eta ea zer dela eta aldi berean jartzen dizkieten pertsona zaurgarriei oztopoak alokairuen salbuespenezko luzapenak burutzeko. Beraien aburuz, errealitate honen erantzuna da etxe jabe txiki eta handiek igiezinen agentziak aholkatuta neurrigabeko prezioak dituzten alokairu berriak eskaintzen dituztela. Kaleratzeak Stop plataformaren arabera, naiz eta tentsiopeko gune urbanistikoetan etxe jabe txikiek kontratuak errenta errespetatu berduten, eta etxe jabe handien kasuan erreferentziazko prezioen indizera egokitu behar diren. Espekulazio oinarri duen iruzurra delakoan, kontsumobidek eta erakunde publikoek esku hartu beharko luketela nabarmendu du plataformak, eta zentzu honetan, itxaropena ere azalerazi dute Euskal Administrazioen arteko elkarlanak etxe bizitzaren legea eta kontsumitzailearen estatutua betearaziko dituela lakoako gobernu eta udalei erreferentzia eginez. Eta arlo ekonomikotik ere, basan beharra dugu, Elala, Besteilas, Hiru eta Etxaide sindikatuek publikoki eskatu diete alderdi politikoei foru parlamentuan onar dezatela Nafarroak lanbiderteko gutxieneko soldata propioa izateko lege proposamena. Ostegunean helduko da Nafarroako parlamentuko osoko bilkurara Euskal Herria Bilduren eta Geroa Bairen lege proposamena erkidego autonomikoek lanbiderteko gutxieneko soldata propioa finkatu ahal izan dezaten. Hainbat sindikatuk aldeko botoa eskatu duten arren, PSNek eta Kontigo Zurekinek momentuz ez dute babesten almen hori, UPNrekin zalantzak dauden bere burua alderdi foralista dela berretsi baitu eta horrek pentsarazten du oraingoz ez diotela atea itxi aukera horri. Elala, Besteilas, Hiru eta Etxaide sindikatuek azaldu dutenez, langileen estatutuaren 27. artikulua aldatzea eskatzen dute, autonomia erkidegoak lanbiderteko gutxieneko soldata propio bat ezarri alizateko. Gainera, mekanismo hori autonomia erkidegoek soilik erabil dezakete estatukoa baino handiagoa den gutxieneko soldata finkatzeko. Zehaztu dutenez, aurrera eginez gero beste lege bat onartu beharko litzateke Madrilgo Kongresuan. Eta datu haueko bekiago ezagutzeko ikerketa azalerazi argitaratu du Ela sindikatuak, zuzen, soldata desberdintasunen eta hazkunde ereduaren inguruko eztabaidarako txostena aurkeztu du, eta bertan nabarmentzen da aberastasunaren banaketa gero eta desorekatuagoa dela enpresen etekinak ez direlako soldaten igoerarekin egokitzen. Bizitzaren garestitzearen aldean, soldatakiak geldirik dauden bitartean enpresa irabaziak nabarmen hazi dira. Elak aurkeztutako txostenaren arabera, enpresen mozkin margina 2015an 7,5koa zen bitartean, 2024an 13,2 igo da. Michel Lakuntza Elako idazkari nagusiaren hitzetan, 2008tik ekonomia 22,5 da, baina soldatak 2,9 besterik ez dirego. Hau da, 15 urtean soilik 828 euro gehiago kobratzen da gaur egun bataz beste. Datu hauek megainean jarrita, azaldu du aberastasunaren banaketa gero eta okerragoak erakusten duela langile klasearen aurkako lapurreta antolatu baten aurrean gaudela. Lapurketa hau beste ematen da Espainiak duen legedi baten ondorioz. Honetaz gain, soldata horien azterketa lanek barne arrakalak ere erakusten dituzte, genero aldetikoa, batetik, izan ere emakumeek gizonak baino 12,8 gutxiago irabazten dute Euskal Autonomia Erkidegoan, eta 20,7 gutxiago Nafarroan. Eta jatorriari dagokionez, atzerritarrek 20,7 gutxiago kobratzen dute Euskal Autonomia Erkidegoan, eta 20,7 gutxiago Nafarroan. Eta Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak bat egin du gutxieneko soldata propio baten aldeko aldarrikapenarekin, eta hilaren 17an deituriko greba orokorrean aktiboki parte hartzeko deia egin du. Ohar bidez, nabarmendu dute soldatak hobetzea dela pentsioen bermerik onena eta justifika ezintzat jo dute patronala sindikatuekin lanbiderteko gutxieneko soldata negoziatzera ere ez esertzea. Bizkaiko probintzia auzitegiko lehen sekzioan, astelen honetatik aurrera 11 lagun epaitzen ari dira gazte bati eraso homofoba egitea egotzita. Biktimak aretoan zeuden, 9 akusatuak ezagutu ditu. Itxaso Leon. 2021 Basaurin izandako eraso homofoboaren biktimak adierazi du gertakari hoiengatik akusatutako 11 lagunen aurkako epaiketan guztiak erasotzailetzat hartzen dituela. Izan ere, konorterik gabe utzi arte kolpatu zuten eta jotzen eta marikoiztikin esaten jarraitu zioten. Le digo que si le molesta mi presencia, que se vaya él. Inmediatamente me agreden por la espalda
y luego ya se me echan todos encima. Yo solo pude cubrirme la cabeza hasta que me tiraron al suelo y estuve así aguantando hasta que me quedé inconsciente y seguía así. EITBek zabaldutako epaiketaren audiotako bat da entzun berri duguna. Ekain Perrinok gaineratu duenez, eraso horren ondoren, egunerokotasunean erasotzaileekin gurutzatzen da eta tratamenduan jarraitzen du 5 urte geroago bizitakoak bere osasun mentalean eragiten jarraitzen duelako. Empecé con ansiedad, después caí en depresión, he estado varias veces en centros en psiquiátricos. Bertaratutako lekukoek biktimaren kontakizunarekin bat egin dute. Estaba en el suelo, inconsciente, sangrando y me tiré en su cabeza para protegerle. Yo no sé qué iba a pasar si yo no me tiro para protegerle. Lo matan. Maricón de mierda, eres un sarasa... Bizkotzalde parkean 2021ko ekainaren 6ko goizaldean 23 urteko gazte bati egindako eraso homofoboa da astelehen honetatik aurrera epaitzen ari direna. Akusazioak 3 urteko kartzela zigorra eskatu du 11 akusatuetako bakoitzarentzat gorroto arrazoiengatiko lesio delituagatik eta 5 urteko urruntze agindua. 6.000 euroko kalte ordaina ere eskatu du kalte moralengatik eta halaber fiskaltzak 3 urteko kartzela zigorra eskatu du auzipetuetako 10rentzat gorroto arrazoiengatik larriagotutako lesio delituagatik eta 18 hilabetekoa beste akusatuarentzat. Eta Osalde Osasun Eskubideren aldeko elkarteak Petronorren kontrol neurrien kudeak eta desordenatua eta alferrikakoa salatu ditu. Osalde elkarteak astelen honetan adierazi duenez, Petronorren prebentzio eta kontrol neurrien kudeak eta erabat desordenatua eta alferrikakoa izan da, biztanleak Bentzeno, Tolueno eta Xileno kontzentrazio altuen eraginpean egotea albidetu baitzuen honek. Elkartearentzat otsailaren 26an argi gelditu zen SOS larrialdi deiak eta industria eta osasun saila ez daudela prest Seveso araudian jasotzen den moduan industriak eragindako gertakariei aurre egiteko. Salatu dutenez, iazko abenduaren 2an ere antzekoa izan zen isuri bat eman zen enpresan eta enpresak ez zuen esku hartzerik izan. Informazioaren aria. Goizeko 8:23 berriro jo berra dugu nazioartera, izan ere Turkiako justiziak 23 mende edo 2300 urteko espetxe zigorra eskatu du Ekrem İmamoğlu Istanbulgo alkate hori eta CHP alderdi sozialdemokratako kideren aurka ustelkeria gotzita. Bere atxiloketa baino lehen, Recep Tayyip Erdogan presidentearen aurretik okatzen zuten inkestek hauteskunde presidentzialei begira. Goibelategi, egunon? Egunon, Pei, egunon entzule guztiak politikotzat jo du epaiketa hau Imamoğluk atxilotu zutenetik egindako lehen agerraldian. Bere jarraitzaiek txalo artean hartu dute deklarazioa ematera zioanean. 202 pertsonei eragingo dien makroepaiketa honetan, 828 eta 2352 arteko espetxe zigorra eskatu du herrialdeko fiskaltzak. Guztiak ordezkari politiko edo langile publikoak ziren. Imamoğluk epaiketa politikoa salatu du beraz berretsi helburu bakarrak bera eta CHP hauteskundetatik baztertzea dela AKP alderdi islamista eta Recep Tayyip Erdogan presidentearen popularitatea bera egiten ari den une batean. 25 urteko agintaldi islamistari amaiera emanez, 2019an heldu zen Turkiako hiri handieneko alkate izatera Imamoğlu eta berehala Erdoganen aurreko alternatiba bakartzat jo zuten askok. 2024an berriro hautatu zuten alkate Erdoganen AKP udal hauteskundetan izandako lehen porrot handian. 2025ko martxoan atxilotu, kargotik kendu, espetxeratu eta delitu ugari leporatu zizkioten, besteak beste, eroskeria, kapitalak zuritzea, lizitazioak manipulatzea, estortxoa edota iruzurra. CHP alderdi sozialdemokrata, alderdi liberal eta Europar zaletzat du bere burua. Mustafa Kemal Ataturken politiken jarraitzaile da eta ondorioz laizismoaren defendatzaile. Alderdi oso zentralista da ordea, federalismoa zuzenean baztertzen duena eta ondorioz gutxiengoi eskubideak bermatzeren erabat aurkakoa bereziki korduei. Eta Antonio José Seguro, Portugalgo presidente izendatu berriak parlamentuaren aurrean agindu du alduen guztia egingo duela bere herrialdeak egonkortasun politikoa lor dezan azken 2 urtetan 5 hauteskunde izan ostean. Bai, Portugalgo presidentearen kargua estatu buruaren baliokide da. Marcelo Rebelo de Sousa kontserbadorearen 10 urteko agintaldiaren ostean lekukoa hartu dio ofizialki Antonio José Seguro sozialdemokratak. Portugalek aurretik dituen kanpo eta barne mehatxu ez ohartarazi herrialdean bizikide politikoaren alde lan egiteko konpromisoa bere egindu Segurok eta 2 baldintza ezarri dizkie alderdiei. Egonkortasun politikoa eta autoritarismoaren aldeko marra gorria ez zeharkatzea.
Em nenhuma circunstância admitirei que sejam ultrapassadas estas linhas vermelhas que são a essência da nossa democracia. Garaiotan, demokrazia zaintzea premiazko zeregina bihurtu dela azaldu du Segurok eta bere jarduna helburu horretara bideratuko duela aurreratu du. As cadeias económicas revelam fragilidades. A competição geopolítica intensifica-se. A paz é hoje mais frágil do que ontem. Eta ez da ahaztu nazioarteko giro gatazkatsuaz, Portugalgo presidente berria Europan jarrera gerrazalea bueltatu dela, merkataritza kateak tenkatu direla eta gaur egun bakea zaurgarriagoa dela ohartarazi baitu Segurok. Ikusi beharko da zer nolako harremana duen Luis Montenegro Portugalgo lehen ministroarekin Estatu Batuei eta Israeli Irango gerran zuzeneko babesa eman dien Europako gobernuetako bat baita. Eta nabarmendu beharra dugu ere Fukushimako zentral nuklearraren istriputik 15 urte betetzear direnean kezka areagotu da Japonian hainbat zentral nuklear berriro zabaldu dituztelako. Bai, Fukushima Daiichiko zentral nuklearretik gertu izandako lurrikarak eta ondorengo tsunamiak 20.000 hildako eta desagertu baino gehiago eragin zituen 2011ko martxoaren 11an. Hondamendi nuklearrak Japoniako itsasoko ura eta lurrak kutsatu zituen eta ingurua hainbat urte zera bat ustera behartu zuen. 15 urte pasata egoera normala izatetik urrun jarraitzen du. Gertakariak energia nuklearrarekiko mesfidentza eragin zuen Japonia osoan eta praktikan energia ekoizteari utzi zaio urteotan energia eredu honekiko eztabaida piztuz gizartean orain arte. TEPCO enpresa elektriko publikoak edukieran munduko handiena den Kashiwazaki Kariwako zentralaren 6. unitatea berriz ere martxan jarri baitzuen otsailean eta martxoaren 18an hornidura komertzialari berrekiteko barkatu lanean ari dira hondamendiaren ondorioekin oraindik borrokan ari diren arren. Japoniar askoren artean aurkakotasuna pizten duen arren energia nuklearrarekiko apostu berria ulertzeko bi gako aipatu behar ditugu. Alde batetik Sanaeta Kaichi lehen ministro ultraeskuindarraren iritzi aldaketa, baina batez ere Israelek eta Estatu Batuek Iran erasotu eta honek petroliontziei Hormuzeko itsasartea itxi ostean, Japonia egongo dela kaltetuenen artean. Energia atomikoaren nazioarteko erakundearen arabera, Japonia 14 erreaktore nuklear berraktibatu ditu, 19 etenda jarraitzen dute eta 27 desegite espero dute. Pauzia bakin adituko era, eskarrik asko hori. Gero arte. Kirol aria, naiz irratian. Hogeita 10 segundu besterik ez, goizeko 8:30 izan daitezen, Superamara beraberak jakinarazi du Elke Karstenek kontratua berritu duela, jokalariak berak azaldu duenez, oso pozik delako Donostiako klubean. Ireia Kamra, egunon? Egunon, Pei eta egunon entzulea. Karsten gaur egun eskuineko belauneko barneko lotailu lateraleko lesiotik sendatzen ari da, baina aitortu du pistara itzultzeko gogoz dagoela. Gainera ilusio handiz begiratzen dio denboraldiaren azken zateari, ligako azken txampari, playoffei eta Donostian jokatuko den kopari. Bueno, la verdad es que estoy bien, con ganas de volver a la pista, que ya lo extraño. Así que nada, un poco motivada con ese objetivo a corto plazo de volver a jugar y disfrutar del Gasca. Argentinako nazioarteko jokalariak adierazi du bera-beran etxea bezala sentitzen dela eta horregatik erabaki duela Donostian jarraitzea. Claramente que me quede una temporada más. Soy muy feliz en Bera-Bera, lo siento como en casa, como dije antes. Así que nada, con ganas de terminar esta temporada y afrontar la que viene con muchas más ganas y energías. 2026-27 denboraldia Elke Karstenen 7. izango da Superamara bera-beran. Orain arte 2 etapatan aritu da taldean eta 79 partida ofizial jokatu ditu. Bestalde, Egoitz Bijueska Euskal Skaterra park modalitateko munduko txapelduna da 15 urterekin Sao Paulon jokatu diren munduko skate txapelketetan nagusituta. Bilbotarrak urrea eskuratu du 85,83ko puntuazioarekin. Kalanik Onik brasildarraren eta Tom Eschar estaratu batuarraren aurretik. Bilbotarrak 78,63 puntu eskuratu zituen final laurdenetako lehen txandan eta 86,83 bigarrenean. Laugarren postuan sailkatuta aurrera egin zuen lehian. Finalerdiko 3. notarik onenarekin sartu zen finalera eta bigarren txandaren ostean buruan kokatu zen 82,28 punturekin. Konigek 81,66 puntu lortu zituen eta laugarren eta azken txandan elemaraban zuen
Argentinarraren behin betiko kolpea 84,80 punturekin. Bi jueska ateratzea baino etzen geratzen eta presio handia sufritu eta gaztea izan arren, erakustaldi bikain baten protagonista izan zen eta aurrea eskuratu zuen 85,83 puntuazioarekin. Brontzea Tomes Txar estatu batuarrarentzat izan da 80,51 punturekin, eta aurre hori 2024an Erroma lortutako 5. postu ez ezik 2025an World Skate Tour proban eskuratutako urrea gehitu behar zaizkio. Bestalde, Asiako kopatik eliminatuta, Irango futboleko emakumeen selekzioak orain bere herrialdera itzuli behar du bombardaketen testu inguruan eta errepresalia mehatxupean. Taldeko 5 jokalarik jada asilo eskaera egin dute kopa jokatzen ari den herrialdean Australian. Bere historian bigarrenez Irango emakumeen futboleko selekzioa Asiako kopan lehiatu da, naiz eta ez duen lortu lehen fasea gainditzea. Orain bi arazo dituzte jokalariek etengabe bombardatzen ari diren herrialde batera itzuli behar izateaz gain, herrialdean izan ditzaketen errepresaliei aurre egitea, jokalariek Ayatolen erregimenak gaitzetsi dituen hainbat keinu egin baitituzte txapelketan zehar. Bere debutean hasi zen eztabaida, Estatu Batuaken eta Israelen erasoa hasita zela jada, jokalariek eta talde teknikoak beren debuteko partidua ez zuten herrialde persaren himnoan abestu, Ayatolen erregimenaren aurkako keinua ustezko protesta gisa. Gerora Mohamed Reza Shabazi Irango gobernuarekin alienatuak gerra traidoretzat jo zituen eta gatazka garaiotan traidorekin gorrago jokatu behar dela esan zuen telebistan. Hurrengo bi partiduetan jokalariek abestu zuten himnoa, baina susmo ugari daude errepresalien berdun zirera eta abestu zutela. Bestalde, elkarrizketa eskaeren gainean gehienak ukatu egin dira eta partida osteko prentsaurrekoetan bakarrik utzi diete jokalari hitz egiten, baina futbolaren inguruko 3 galdera bakarrik egiteko aukera eman diete kazetariei. Kazetari batek araua ez zuen errespetatu eta Sara Didarri herrialdearen egoeraren berri galdetzean jokalariak ezin izan zituen bere malkoak ezkutatu, oso triste eta larrituta zeudela onartuta. Iturri batzuek jakitera eman dutenez, jokalariak ezin dira vigilantzia gabe hoteletik atera eta haien komunikazioak mugatuta daude. Azken informazioen arabera, selekzioko 5 jokalarik kontzentraziotik ihes egitea lortu dute eta Australiako Polizia Federalarekin harremanetan jarri dira asilo eskaerak martxan jartzeko. Eta azkenik, futbol kontuak Atletikek jakinarazi duenez, Unai Gomezen belauneko lesioa ez da hasieran beldurtu bezain larria. Jokalariak ezur kolpe handia baina ez du ezker belauneko barruko kondilloan. Bermeoko erdilariak joan den larun batean Atletiken eta Bartzelonaren arteko partidan 10. minutuan utzi behar izan zuen zelaia eta une horretan belauneko lotailuetan lesio larria izan zitekela pentsatu zuten. Hala ere, astelehen honetan klubak zabaldutako parte medikoak baieztatu du ez duela lotailuetan kalterik izan eta diagnostikoa ezur kontusio bat dela. Atletikek azaldu duenez, jokalariaren itzulera bere bilakaeraren arabera erabakiko da eta oraingoz ez dago argi noiz egongo den berriro Ernesto Valverderen deialdietan. Albiste honena da beraz, Unai Gomezek lesio larria saiestu duela, denboraldi honetan Atletike belaunean izan dituen arazo ugariren ondoren. Gogoratu behar da Unai Egiluzek eta Beñat Pradosek lotailu gurotzatu aurrekoaren haustura izan dutela eta Maroan Sanadik ere ebakuntza behar izan duela belauneko arazoengatik. Eskerrik asko, Iraia. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Beno, heldu gara goizeko 9:25 gutxitara eta errepide dagokienez Lander baduguna bermentzeko jazoeraren bat orain? Ez dago ezerpegi lasaitasuna uneotan. Seguraldiari dagokienez esango dugu Euskal Herria lainotxu daukagula gaurkoan, temperaturak apur bat freskatu dira eguraldiaren ondorioz eta errepaso eginez esango dugu Iruñan 4 gradu besterik ez dauzkagula, 7 gradu Gasteizen, 8 Donibane Garazin, 10 gradu Maulen, 11 gradu Bilbo eta Donostian eta Baionan berriz 12 gradu. Xetasun guztiak, Ikerri Barluzeak. Eguraldia sosegatu ezinik ibiliko zaigu astearte honetan ere. Goizean hodei asko agertuko da zeruan, bereziki lurraldearen mendebaldean oda Bizkaian eta Araban, eta bertan zaparrada txiki batzuk emango dira, bereziki Araban, hala ere euri gutxi izango da eta bertan litro gutxi pilatuko da eta aterunak ere luzeak izango dira. Aldeiz Gipuzkoan, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian ateri egongo da eta bereziki Nafarroa ekialdean eta Ipar Euskal Herrian ostarte batzuk ere zabalduko dira eta bertan giro argiagoa izango da. Arratsalde partean Kantabriar isurialdean hodeiak eta ostarteak izango dira, baina mendikaten nagusien inguruan hodeiak ugariak izango dira eta bertan tarteka zaparrada txiki batzuk emango dira. Ez era askorik ez, baina tarteka zertxo ez guztiko du.
Gainatzeko lekuetan aldiz, ateri egongo da eta giro lasai izango da eta gainera tarteka ostarte batzuk zabalduko dira, bereziki kostaldean eta gehien bat lurraldearen hegoaldean. Haizeak goizean aldakorantzean eta ahul joko du, arratsaldean ere indar handirik gabe ibiliko da haizea, baina kantauriar isurialdean iparraldetik finkatuko da eta aldiz hego isurialdean. Hegoaldetik temperatura minimoek antzeko baleoretan jarraituko dute, 2 eta 9 gradu bitartean erendituz, maximoek aldiz bera ingo dute, kantauriar isurialdean 12 eta 15 gradu bitartean erendituko dira, eta hego isurialdean 12 eta 14 gradu bitartean, gaur temperatura maximoetan freskoenak, kantauriar isurialdearen barnealdean eta Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Biziraun duzu honean, biziraun duzu txarrean, biziraun desastrean. Ustekabeko bira dramatiko bat, eta ara orain zer bihurtu zaren. Anomalia izu bat zoriontasunaren erradikalizazio fase baten. Ez zara Besna Bulovitx, baina zuk ere bildu dituzu galantak biziontan. Erori jaiki eta aurrera segi, estropozuka ere egiten da bidea. Gauza bat esango dizut, pixka bat behartuz gero beti enkajatzen du puzleak. Eta zuk ere gehienetan aldena, gutxiegitan nahi dena, baina orain egin beti zeure. Ez zara Besna Bulovitx, baina zuk ere bildu dituzu galantak biziontan. Erori jaiki eta aurrera segi, estropozuka bada ere onaino iritsi gara. Eta ez zara Besna Bulovitx, baina zuk ere bildu dituzu galantak biziontan. Erori jaiki eta aurrera segi, hemendik atzera dena aurrera da. Badator Loraldia Festivala, martxoaren 9-tik 28-ra. Sormen ezberdin baten bila, hauxe da zure aukera. Musika, teatroa, dantza, hitza eta berpizkunde kultura lindartsua. Erosi sarrerak loraldiafestivala.eusen eta bizitu Baga Biga Iga Maurizia. Zure lekua hemen duzu. Loraldia Festivala, Euskal Kulturaren loraldia.
Bai, entzungo enuen Alkain sukaldeen benda berria ireki dutela. 600 metro kuadroko erakusketa, aurrekontu mota guztietako sukaldeekin. Alkainen espezialistak dira, neurrira egindako sukaldeak sortzen dituzte, eta inork ez bezala ematen dizute aholku. Eta kalitate prezio harremana ezin hobea da. Hondarribiko Alkainen dago. Bai, Alkainen. Otea Lili irratsaioak ifrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, Naiz irratian. Bai, nor da? Kaixo, zer moduz? Bat dituzu 5 minutu inkesta bati erantzuteko mesez. Haze kaka ematen duten. Gure audientziak neurtzeko inkesta berria abiatu dut Ziesetxeak, eta baliteke zuri ere deitzea. Beraz, adi, zure erantzunek eragin izugarria baitute inkesta horretan. Zer egin behar duzu? Ezerrez, inkestari erantzun eta egia esan. Adibidez, orain egiten ari zaren bezala, Naiz irratia entzuten duzula. Bai, nor da? Kaixo, zer moduz? Bat dituzu 5 minutu inkesta bati erantzuteko mesez. Bai, noski, esan. Naiz irratia, zurekin, gero eta gehiago gara. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 gutxi pasataldu zaigu goizenetan ere analisi mailaren tenorea eta gaurkoan gurekin daude Eguzki Urteaga soziologa eta Mikel Urdangarin filosofoa. Egunon, zer moduz? Egunon. Bueno, Ipar Euskal Herriari begira, jo eta zu, ibiliko zarete Eguzki, hauteskundekin, ez dakit, nola daramazu, gustora, interesarekin edo astuna egiten zaizun eren batean edo, zeintzu dira sentsazioak? Nik beti interesarekin jarraitzen ditut hauteskunde kanpainak, beste kontu bat da, kanpainak zer nolako dinamikotasuna daukan eta zer nolako kapazitatea duen herritarren interesa pizteko, eta hor daukan sensazioa da kanpaina hau zertxoa geldoa dela. Zuk aurkezturiko interes horrekin bat eginez esango dugu Ipar Euskal Herriko etxetako bozen kanpaina martxan dela, igande honetan da, lehenbiziko itzulia, eta lehenengo igande honetan bertan ere, zerrenda bakarra duten hainbat herritan jakin ahal izango da, zein den auzapeza. Biarritzen, Maider Arostegi, ala Jean Baptiste Desers, Larraldek beraien kanpaina ekitaldi handienak deitu dituzte, aste azken eta ostegunerako. Lasan ez da ez ustekorik izango, 324 biztanleko herrian, Michel Idartz laugarren aldiz izango da auzapeza, eta deigarria izango da ere, Larribarre Sorfaurun gertatuko dena, Michel Irumek kargoa utziko du, baina erreleboa Fabian Irume emazteak hartuko du. Elgarrekin da, herrian aurkeztu den zerrenda bakarra. Frantzi intxumituak, Hendaiako herritarre gomendatu die ez duela boto bakarra joan behar Bibre Hendaia zerrenda eskuindarrera, halaber salatu dute Kotze Zenarro eta Letitia Navarronen zerrendak nahiago izan dutela aliantza ez naturaletan sakabanatu. Hauexek atzoko egunak eman zituen hainbat xetasun, zizkamizka txiki batzuk, baina ez da esaterako, Lasako eta baita Larribarre Sorpapurun aipaturikoa, ez da hau kontu isolatu bat Ipar Euskal Herriari dagokionez, herri askotan zerrenda bakarra aurkeztuko da besterik ez, edo ez da kaso ere aurkeztuko, eta gainera, hain zuzen, esanguratxo ere izan zen, gaur egun atarratzeko auzapeza denak edabide batean ere azaldu zuen, ezinbestean aurkeztu beharra duela, bestela herrian zerbitzuak kendu egingo dituztela. Ez dakit, nabaraitzen da horren inguruan alerta puntu bat, edo aurkezten dira zerrenda horiek ezinbestean aurkeztu beharra direlako, eta herri izaera hori mantendu behar delako, Eguzki?
Hor, bi aspektu bereiztu behar dira. Alde batetik egia da, bereziki herri txikietan, non alkateek eta hautetsiek izugarrizko lantzama duten, ardura administratiboa dituzten, oztopo askori aurre egin behar dioten, eta erabakitzeko gaitasun txikia duten, ez da beste mankomunitatea geroz eta kompetentzia gehiago dituelako, ba horrek eragiten du desgaste handia, eta horren ondorioz, alde batetik zerrendak osatzeko zailtasuna dituzte, eta beste aldetik hautetsi batzuek mandatu bat edo bi egin ostean erabakitzen dute ez berriz ere presentatzea, azken finean ez dilako konpentsatzen eta desgastea oso handia galako, ez? Eta horren ondorio da ikusten dugun egoera hori, eta orduan gertatzen da herri txiki batzutan hautagaitzarik ez batere aurkeztea edo azken unean aurkeztea, hala beharrez bestela horrek suposatuko lukeelako, azken finean prefekturak kontrolo zuzen hartuko lukela eta momentu baterako bada ere, gestio hori bermatuko lukela. Eta gero, beste elementua berriagoa dana, eta da lege elektorala aldatu da, eta horren ondorioz, hauteskunde hauetan lehen aldiz, 1000 biztanle baino gutxiagoko herriek ere zerrenda paritarioak aurkeztu behar dituztela. Eta horrek suposatzen du, emakumeen presentzia askoz ere handiagoa izango dela, zerrenda horietan eta ondorioz konsistorio municipaletan, baina horren une berean ikusten da batzuetan zerrenda batzuk osatzeko zailtasunak egon daitezkela, luzaroan emakumeak alboratuak izan direlako, etzaielako sarbiderik eman bizitza municipalan parte hartzeko eta politika gintzan parte hartzeko, eta une berean ere, joera tradizionalako indikan ere nagusi baitira, hainbat herri txikitan, eta horren ondorioz, zailtasuna daude kasu batzutan zerrenda osatzeko, besteak beste, emakumeen presentzia hori bermatzeko zailtasuna dituztelako, ez? Eta orduan, bi faktore horiek eragiten dute bereziki herri txikietan arazo hori badagoela. Hiri handiagotan, hainbat zerrenda aurkezten dira, eta herri ertainetan, normalean, badago alternantziarako posibilitatea eta hautesleek aukeratzeko posibilitatea ere badute. Zuk, nola ikusten duzu, Mikel, zerrendak osatzeko lan hori, Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian, zerrenda herri txikietan ere halako arazoak izaten dira? Bai, uste dut ez dela bat ere erresa izaten, zerrendak osatzea bera ere, eta zer esanik ez, zerrenda bat baina gehiago aurkeztea, ez? Hor faktore pila bat daude, bat esango nuke, eta kaso pixkat orokorkeriak esan ez, baina bat uste dut badela, zerrenda edo parte hartzeko moduen aldaketa bat, eta parte hartzeko baldintzen aldaketa bat ere, hau da, prekaritatea hitz egiten dugunean, eta denok ezin helduta gabiltzala esaten dugunean, horrek ondorioa ditu parte hartze politikoan ere. Eta denak erlojuaren kontrako etengabeko lasterketa batean barin bagabiltza, guzki aipatzen zuen bezala, baliabide urrirekin, erabakitzeko gaitasun mugatuarekin, sekulako lan esfortzu denbora eskaini behartzaile alako egitekoi, eta horretarako muga estrukturalak daudela esango nuke, ez? Hor kasu honetan, justu eguzkik aipatzen zuen, ez? Zerrenda parekideak legez planteatu direla, baina hori gero gauzatzeko zailtasuna, kontuan izan behar dugu, baldintzak ez direla, baldintza sozial, politiko, ekonomiko, kulturalak ez direla parekideak, ez? Eta beraz, halako legeak, bestelako neurri estrukturalez lagunduta etorri behar dutela, gainontzean, oso zaila izango delako, baldintza hoiei heldu ezean, jendeak, berdintasunez eta baliabide osoz parte hartzeko aukera izan dezanez. Eta gero badago, ez dakit beste elementu bat, ez? Eta da, Maritxu Lopeperen artikulua irakurtzen nuen aste honetan, eta intzuzen ere auzi honi heltzen zion, eta honek gobernantzan bertan ere zerronka ekarriko dituen, ez? Bertan esaten zuen berak, eta uste interesgarria dela, ez? Alde batetik, ikuspegi abertzale batetik, herri askotan hautagai horiek, hautagai bakar horiek abertzaleak direla, eta horrek aukera bat ere ematen duela, baina horrek ekartzen duela bestelako gobernantza baten premia, gobernantza ez dakit, kolaboratiboa esaten da, kolaboratiboa diogunean kasu honetan, herritarrekin eskuz esku lan egiteko bitartekoak bideak irekitzea, hain zuzen ere, hautagaitza bakarra izanagatik, nolabait
gobernantza hori herri osoarena, kakotxartean beti ere, baina herriarena izan dadin, ez? Eta uste dut gaineraz ezinbestekoa dela, ez? Orain dela 2 aste aritu ginen, haizun ere aipatzen, nola gure ongizate ez dakit, fisiko, material eta simbolikoan ezinbestekoa dela, ez? Tokikoaren, gertutasunaren, babes horren premia hori funtsezkoa dela, etxe sentsazioa aipatzen genuen, ez? Gure ingurunea, lurralde hori etxe izan zedila, lur eremu bat baino etxe izan zedila, eta hortarako ezinbestekoa dira zerbitzu publikoak, ezinbestekoa dira udaletik mahai gainean jartzen diren baliabide kolektiboak, eta herri txikietako udalek ere uste funtsezko zeregin badutela. Beraz, sekulako erronka daude, baina uste erronka horiei heltzen ahalegindu behar dela. Eta horre bestelako elementu ere aipatu dugu, zer esan duten Hendaian, horre Frantzia intxumituko ordezkariak, beraiek keixa plazaratu dute zehazki Kotxe Zenarroren zerrendarekiko eta Laetitia Navarroren zerrendarekiko adirazi dute hauek nahiago izan dutela aliantza ez naturaletan sakabanatzea. Kotxe Zenarroren adibideare aski deigarri izan da, garaian oposizio buru zuena, orain bere zerrendan murgildu du, eta ideologikoki ez dute inongo loturarik bi gizon hauek. Ez dakit, eguzki, keixa honetatikan abiatuta ez dakit, zerrendak ideologikoki lausoak izateari dagokionez, edo Baionan ere, bestelako hainbat adibide ere badaude, sentsibilitate ezberdineko zerrendak osatzearen baitan hori bada, agian polarizazioaren aurkako baliabide bat, edota jendearen nahian dagoen zerbait? Hor, bi gauza bereiztu behar dira. Bata da, klabe lokalean ulertu daitekena, eta bestea klabe estatalean. Klabe estatalari dagokionez, gogoratu behar da, zein izan den azken sekuentzia aurrekontuaren negoziaketa eta bozketaren inguruan. Gogoratu behar da, 2024ko hauteskunde legegileetan Frente Popular berria osatu zela, zeinik barne biltzen zituen ezkerreko alderdi eta sensibilidade ezberdinak, eta horrek aukera eman zion ezkerrari, naiz eta boto kopuruetan eta portzenteietan nahiko emaitzak askarrak izan, eskaino kopuru importante bat eskuratzea eta lehen talde parlamentarioa izatea Asamblea Nazionalean. Gertatzen da, presupuestoaren inguruko negoziaketa hori aurrera eman delarik, ezkerreko frente hori zartatu egin da. Zartatu egin da, zeren alderdi sozialistak erabaki du negoziatzea Macronen presidentetza eta gobernua babesten duten alderdiekin bat egitea, eta horrek frakturatu egin du ezkerreko frontea, eta orduan alde batetik alderdi sozialistak sustengatu egin du aurrekontu hori, beste aldetik erdibidean aurkitu dira alderdi komunista eta berdeak, eta gero kanpo geratu dira zeharo Frantzia insumituko sensibilitatea ordezkatzen duten diputatuak, ez? Eta horren ondorioz, ikusi dena da, ezkerra modu zatituan aurkeztu dela Frantziako herri eta hiri gehien zuenetan, eta horregatik, adibidez, Ipar Euskal Herriari dagokionez, Frantzia insumituak erabaki du zerrenda propioak aurkeztearena, eta ez da zerrenda bateraturik izan ezkerraren ikuspuntutik, hori ikusten da Hendaian, ikusten da Baionan adibidez, non Baionan ezkerreko 3 sensibilitate dauden, alde batetik abertzaleak eta ezkerreko sektore batzuk ordezkatzen dutenak, beste aldetik dago etxetok ordezkatzen alderdi sozialista tradizionala, eta beste aldetik Frantzia insumitua. Eta gero dago, bigarren komponente bat dena, termino lokaletan edo maila lokaletan aurkezten dena, eta hor bai dagoela diferentzia bat Ipar eta Hego Euskal Herriaren artean. Hego Euskal Herriari dagokionez, normalean zerrendak aurkezten dira, eta zerrenda horiek alderdiei asoziatuak izan ohi dira. Eta orduan badago politizazio maila altuago bat, eta argiagoa da azken finean aukera, zerrenda osoak aurkezten dira, eta azken finean herritarrak bozkatzen dute beren sensibilitate politikoaren arabera. Ipar Euskal Herriari dagokionez askoz ere zerrenda irikiagoak dira.
Eta hori gertatzen da noski herri txikietan, non aukera gutxiago dagoen, kasu batzutan zerrenda bakarra dagoen, eta non badagoen saiakera bat, herriko sentsibilitate ezberdinak barnebiltzeko, baina hortik haratago ere ikusten da, hori gertatzen ez delarik ere, zerrendak saiatzen dira sentsibilitate anitzagoak ere batzen. Hori ikusi zen aurreko hauteskunde municipaletan Baionan, non Etxegarairen zerrendan zegoen Martin Bizota, adibidez, berdeen ordezkaria eta hautagaia izan zena bere garaian, ekologista dena, gero sektore abertzale edo baskistei loturiko ere beste ordezkari bat ere izan zen, eta hor badago borontate bat pixkat, lore ezberdinak ureztatzeko, ez? Eta orduan sensibilitate ezberdinak barnebiltzeko, eta maiz gertatzen dena da, hainbat zerrenda etiketarik gabe aurkezten direla. Alegia, saiatzen dira, ez alderdi politiko jakin bati soilik asoziatzen, baizik eta saiatzen dira zabaltzen. Horrek baduka esplikazio importante bat, eta da, eskrutinio moduari lotua dagona, alegia da, eskrutinio modu bat majoritarioa bi itzulitan. Eta horren, bigarren itzulian kapazitatea izan behar duzu, zure alderdiari edo sensibilitate politikoari loturi dauden pertsonetatik haratago joaten, eta beste sensibilitate batzuk erakartzen, beste 90% gainditu behar duzulako. Eta horrek eragina dauka zerrenden osaketan. Eta orduan hori hegoaldetik ikusita oso ulergaitza da, zeren normalean alderdi politikoei loturiko zerrendak daude, eta orduan oso markatuak dira, oso argiak dira, eta hautesleek daukan aukera oso argia da, baina Ipar Euskal Herriari dagokionez, eskrutinio moduak eragina dauka, azkenean zerrenden osaketan, eta orduan aurkitzen gara horrelako situazio nahiko arraroetan, Hendaian ikusi den bezala, non kasu batzutan, aurreko hauteskundeetan, gehiengoan eta oposizioan zauden hautagaiak batu egiten diren, eta zerrenda bateratu bat aurkezten duten kasu honetan. Horre, hain zuzen, pentsatzen nenbilen ere, heldu den urtera begira, hauteskunde presidentzialak izango direla, kaso Hendaian, bitxia izango dela, batera aurkeztu diren Ezenarro eta Destraut, zentro eskuindarra, banatuta ikusiko ditugula, boto eskatzen presidentzial horietarako, baina agian elkarrekin, ezakit, bitxia da. Eguzki? Bai, baina Ipar Euskal Herrian eta Frantzian oro har ikusten den fenomeno bat da, hautesleek modu diferentean bozkatu dezaketela hauteskunde motaren arabera. Alegia, Hego Euskal Herrian normalean, bozkatzen badiozu Bilduri, ez bozkatuko diozu Bilduri, municipaletan, foraletan, generaletan, europearretan eta hauteskunde ezberdinetan. Ipar Euskal Herriari dagokionez diferentea da, besteak beste, eskaintza bera ere ez daukazulako bermatua hauteskunde guztietan, segurutan nun bizi zeren eta nun bozkatzen duzun. Hauteskunde municipaletan edo legegileetan edo hautagai abertzaleak izango dituzu, baina regionaletan ez, europearretan ez, presidenzialetan ez, noski. Eta horrek eragiten du, azken finean, hautesleak ohituta daudela, segun eta ze hauteskunde mota den modu variablean ezberdinean bozkatzera. Horrek ez du esan nahi ideologikoki bertebratuak ez daudenik edo koherentzia ideologiko horik ez daukatenik, baizik eta eskrutinio moduak berak edota aukera politikoak berak eragiten ditu situazio horiek eta bultzatzen ditu azkenean modu diferentzialean bozkatzera. Eta horrek bai suposatzen duela diferentzia bat Hego eta Ipar Euskal Herriaren artean. Goizeko 9 dira eta azken orduko dagokionez esango dugu, Osasun Sailak 17 egunetan 170.000 txertaketa nola aztertu zituen azaldu beharko duela. Osasun Sailak horixe bera ziurtatu zuen eta orain EH Bilduren galderei erantzunez egunean 10.000 txerto nola behatu zituzten azaldu beharko zaio Legebiltzarrari. Lander Martínez, egunon? Egunon bai, Lakuako Osasun Sailak 2025 egindako 168.840 txertaketa berrikusi dituztela berretsi du. Horrela, 266 dosi kadukatu detektatuz. Oraingoz ez jakina dena da nola lortu zuen 17 egunetan txerto kopuru hori guztia aztertzea. Otsailaren 16an Saileko eta Osakidetzako buruzagitzak agerraldia egin zuten Legebiltzarreko batzorde baten aurrean eta Osasun eta Eraldaketa Digitaleko sailburuorde Gontzal Tamaiok adierazi zuenez, guztira 168.000 dosi aztertu zituzten. Momentuan 19 kasu identifikatu zituzten
eta Irangutako txertoak emateko txerto kartilarekin, eta 127 kasu potentzial antzeman ziren. Horrek esan nahi du 17 egunen buruan, Osasun Sailak egunean 9.932 txertaketa berrikusi zituela, eta 127 kasu egiaztatu gabe zirela, baina detektatuta zaudela. Gontzal Tamaiok duela gutxi azpimarratu zuenez, medikuntzako literaturan aurrekaririk ez duen azterketa da, ez dugu aurkitu edadura edasakontasun hori duen azterketarik. Gaineratu zuenez, orain arte guk dakigula ezein sistemak ez du aztertu urte oso batean estatuan ematen diren txerto guztien txerto multzoa. Hasiera batean eman ziren datuak ez datoz bat errealitatearekin, izan ere otsailaren 16an baieztatutako 19 kasuak eta baieztak ez zeuden 157 baturak, azkenean martxoaren 3an Alberto Martínez sailburuak azaldutako 276 kasutik oso urrun geratzen ziren. Datuen kontraesankortasunaren eta azalpen faltaren ondorioz, Euskal Herria Bilduk azalpenak eskatu ditu legebiltzarrean 2025 urteko txertoen azterketa nork egin duen, zein batzordek egin duen eta Osasun Saileko zein egituratako teknikariek egin duten, jakin nahi du Alderdi Sobiranistak. Halaber, galdetu du ea osasun publikotik edo Osakidetzatik egin den eta Osakidetzak egin badu ea modu zentralizatuan eta irizpide berberarekin egin den esi guztietan edo esi bakoitzak irizpide desberdinak erabili dituen ikerketarako. Eta egunaren nondik norakoak aipatzeko ere gurekin da Itxaso Leon, egunon? Egunon Pei, egunon entzuleok, gaurkoan Nafarroan ikerketa batzordeak erabakiko du koldok bihar agerraldia egingo duen eta hala bada nola. Bestalde, etxebizitza, migrazio politika eta gazteria kontseilariak agerraldia egingo du erregularizazio eskaeren izapidetzeari buruz. Eta Ipar Euskal Herrian udal hauteskunde kanpainarako azken txanpan murgilduta daude. Gainera, Euroerregioaren bilera egingo dute Gasteizen, besteak beste, Imanol Pradales eta Maria Txibite lehendakarien presentziarekin. Beste kontu bat, astearte honetan EH Bilduren ordezkaritza batek bilera dauka Eskerra Republikanarekin Bartzelonan. Bilbon bigarren eguna du Basauriko eraso homofoboaren inguruko epaiketak eta Gasteizen berriz azken eraso homofoboaren aurkako elkarretaratzea egingo dute gaur arratsaldeko 7:00. Bestelako kontuak performance bat egingo dute Jala eta Nafarroako Arte Eskolako kideek 7:30. Gainera, udalbitzak eta beste hainbat bazkidek batera garatutako plastigarbi proiektuaren aurkezpena egingo dute Getarian, Euskal Herriko kostaldeetako itsas hondakinak jaso eta prozesatuko dituena. Mugikortasun iraunkorrak proiektu berritzailea aurkeztuko du Euskotrenentzako autobus elektrikoen birkarga proiektu baten inguruan eta Monzon Ganuza saria emango diote Miguel Castelsi arratsaldeko 6:30. Ekonomia aipagaien artean Maria Txibitek informazio eskainiko du Itzium enpresaren inbertsio posibleari buruz Mikel Irujo kontseilariarekin batera. Basque Economic Forum delakoan Mikel Torresek eta Carlos Cuerpok hartuko dute hitza eta hainbat langatazka ere alde batetik Maderas de Llodioko zuzendaritza eta sindikatuak bigarrenez bilduko dira industria sailarekin lantegiaren egoerari atera biderik aurkitzen dioten ikusteko. Tubos Reunidoseko langileek ere mobilizazioekin jarraitzen dute bestetik eta jantokietako greba ere espero da gaur berriz. Kirol kontuetan EHF European Leagueen azken jardunaldian Bidasoa Montpellierren aurka arituko da iluntzeko 9:00 laurden gutxitan, beti onak berriz Guardesen aurka 7:00 eta neguko joko olimpikoek ere jarraituko dute. Eta amaitzeko kultura aipamentxo bat Joxan Agirrek Mio Marito deitzen zion liburu aurkeztuko du Donostiako Elkarren goizeko 10:00 eta hau ere jarraituko du naizek. Ba, diongo era, eskerrik asko Itxaso. Gero arte Begi. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan une honetan badugu nabarmentzeko jazorarik? Ez du aparteko gertakaririk lasaitasun honetan Euskal Errepideetan. Ados, seguraldiaren nondik norakoak jakin aurretik esango dugu Euskal Herria lainotua dela goiz honetan, temperaturak freskoak dira, bereziki Iruñean ala Gasteizen 6 gradu dauzkagu, Nafarroako hiriburuan, Arabako hiriburuan 7 gradu berriz, 9 gradu Donibane Garazin, 10 gradu Maulen, 11 Donostia eta Bilbon, 12 Baionan. Euraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Berluzeak. Eguraldia sosegatu ezinik ibiliko zaigu astearte honetan ere. Goizean hodei asko agertuko da zeruan, bereziki lurraldearen mendebaldean oda Bizkaian eta Araban, eta bertan zaparrada txiki batzuk emango dira, bereziki Araban, alare euri gutxi izango da eta bertan litro gutxi pilatuko da eta aterunak ere gutxiak izango dira. Aldeiz Gipuzkoan, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian ateri egongo da eta bereziki Nafarroa ekialdean eta Ipar Euskal Herrian ostarte batzuk ere zabalduko dira eta bertan giro argiagoa izango da. Arratsalde partean Kantauriar isurialdean hodeiak eta ostarteak izango dira, baina mendikaten nagusien inguruan hodeiak ugariak izango dira eta bertan tarteka zaparrada txiki batzuk emango dira. Ez era askorik ez, baina tarteka zertxo bustiko du. Gainatzeko lekuetan aldiz ateri egongo da eta giro lasaia izango da eta gainera tarteka ostarte batzuk zabalduko dira, bereziki kostaldean eta gehien bat lurraldearen hegoaldean.
Haizeak goizean aldakorantzean eta ahul joko du, arratsaldean ere indar handirik gabe ibiliko da haizea, baina kantauriar isurialdean iparraldetik finkatuko da eta aldiz hego isurialdean. Hegoaldetik temperatura minimoak antzeko baleoretan jarraituko dute, 2 eta 9 gradu bitartean errendituz, maximoek aldiz bera ingo dute, kantauriar isurialdean 12 eta 15 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurialdean 12 eta 14 gradu bitartean, gaur temperatura maximoetan freskoenak, kantauriar isurialdearen barnealdean eta Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Goazen. Euskadin urrengo mailara goaz. Industria gehiago, industria hobea, isuri gutxiago. Gure seme-alabek amesten duten enpleguetara goaz. Eta maila zigotzen goaz. Goazen. Industria plana Euskadi 2030. Industria Next Level. Eusko Jaurlaritza. Bizkaibusek martxoaren 9tik aurrera Santurtziko Bizkaia peto-petoa erakustera hurbiltzen zaitu. Gure historiaren eta esentziaren ibilbidea. Eta gainera martxoaren 10ean ez galdu doako Bilboko akordeoi orkestra sinfonikoaren kontzertua. 7:30 Serantes kulturaretoan lekua bete arte. Bizkaibusek pertsonak mugitzen ditu. Bizkaibusek Bizkaia mugitzen du. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Pakto historiko Gustavo Petro, Kolonbiako presidentearen alderdiak senaturako hauteskundeak irabazi ditu botuen 23%rekin. Álvaro Uribe presidente ohiaren Zentro Demokratiko berriz, 7 puntu baxuago gelditu da. Emaitza hauekin Petroren alderdiak indar politiko nagusia izaten jarraituko du senatuan, naiz eta oposizioko egoera guztiz alatu den, uribismoa lehen alderdia izatera itzuli baita 4. postuan geratu eta gero duela 4 urte. Hauxe da Kolonbiatik heldu den azken orduko albistea edo asteburu honetako albistea, garai mugituak bizi ditu herrialdeak Trumpen eraginagatik ala herrialdearen baitan izan diren gatazka ezberdinekin. Herrialdean izan zen duela 2 hilabete Eusko Legebiltzarreko Justizia eta Giza Eskubideen Batzordeko ordezkaritza bat eta beste hainbat eragile ere, bertatik gure gonbidapenari baleko eman diona Oiana Etxaberrieta, EH Bilduko legebiltzarkidea izan da eta Bilboko gure estudioetan da, egunon? Kaixo, egunon. Badira hilabete pare bat Kolonbian izan zinatela, atzoko albistezen pakto historiko alderdiak senatuko hauteskundeak irabazi dituela, ez dakit izan zinen bere garaian ere Petroren kargu hartzean bertan, eta jakineko nuke, denboraren poderio zeindako bisita ezberdin horietan, nabaraitu duzun, herrialdean eraldaketa politiko horren eragina gizarteraino edo bizi baldintzetaraino heltzen den. Bai, nabarmena da, eta egia da, aipatu duzun giza eskubideen defendatzaileen programaren baitan egin genuela urtarrilean bidai hau, eta bertan agerikoa da ere hitz egiten ari garela herrialdean ia sistemikotzat jo dezakegun indarkeria baten igoeraz, baina aldi berean, eta hau asko nabarmendu ziguten bertako herritarrek, giza eskubideen defendatzaiek, izugarri jaitsi dena, ia desagertzeraino, estatuaren partetik zetorren indarkeria zela. Eta hori ustut azpimarratzeko lehenengo ideia dela, ez? Gu azken urteetan, hainbatetan izan gara Kolonbian, eta gatazka nagusietako bat, bazen, estatutik bertatik sortzen zen indarkeria zuzena, poliziaren, indar militarraren bidez, baina baita ere zeharkakoa, indar parapolitikoen bidezkoa, estatuak sustatutakoak, eta, hitz egin duzue, 2. postuan geratu den uribismoa, bada horren adierazle garbia, eta kasunetan argi eta garbi ikusten genuen, eta horrela adierazten ziguten herritar guztiek, gobernuarekiko zeukaten gertutasun maila ezberdina bazen ere,
horretan aldaketa izugarria eman zela, eta gero noski ere, baldaketa sozialetan, ez? Agerikoa da zailtasun apustu argiak egin dituen gobernua izan dela, gutxien daukaten horiek bizi baldintza hobeak izan ditzaten. Horre, deigarriare izan zen, ikusi genituela Trump eta Petroaren arteko talkak, gero etxe zurian izan zen Petro bera, ematen zuen, erlazioa beste bide batera bideratu zela, baina Donald Trumpek ere hor jo puntuan zeukana zen, Kolonbian sortzen zen droga, ez dakite, ikusi guretik atentzioa deitu diguten talka hauek ere nolako arrastoa utzi dute Kolonbian? Horre faktore ezberdinak daude, bata agerikoa da eta Trumpek nahi duena esango du, baina droga trafikoaren eta Kolonbian dagoen drogaren eragin eta violentzia zuzena bertako herritarrek bizi dutelenik eta behin, eta inork baina gehiago, eta hau bada urtez urte mahai gaineratzen dugun analizietako bat, ez? Drogaren testu inguruan sortu den ekonomia paralelo horrek, nekazarien kontra egiten du bereziki, droga trafikoa egiteko korredoreetan bizi diren indigenen kontra egiten du, herritarren kontra egiten du, esan nahi du, beraiei dira lehenak horri, irtenbide bat eman nahi diotenak, eta Petrok besteak beste Latinoamerikako beste herrialde batzuetan maigaineratu den proposamena maigaineratzen zuen, ez zela drogen legeztatze bat egitea ekonomia ilizituekin amaitzeko, eta hau izan da besteak beste Trumpek, baina Trumpek hartu zezaken hau edo kontrakoa berdin baitzaio nahi duena egiteko edo zein aitzaki abiatuko bai du, baina esateko, ez, besteak beste Petroren gobernua bazela, narko gobernu bat, eta barrez, are gutxiago, kontua da, aterabide posible bakarrenetariko bate hori izan daitekela, ez. Baina gero, aipatu duzun beste horri dagokionean, Kolonbian egon ginenean justuki bidai hori iragarri eta egitekoa zen, eta urduritasun handiarekin bizi zen, ezpaita ikusi genuen, ez, aste gutxi lehenago Venezuelako herriaren eta gobernuaren kontra egin zuena impunitate oso, orduan edozer gerta zitekela bazekiten. Baina aldi berean bazen, estatu bezala, Kolonbiak estatu bezala egin bar zuen urrats bat, ez egonkortasun testu inguru horretan, zeukaten mehatxu bati aurre egiteko, eta ustut, inteligentzia politiko handiarekin jokatu zutela, eta nolabait tensioa baretzera jo behar zutela, badakitelako hor goian daukaten hori, goian diot geografikoki, nolako eragina duen beraien egunerokotasunean, eta nolako eragina izan duen historikoki Kolonbiako herrian, ez? Orduan, beharrezkoa zen urrats bat izan zen, eta ustut horrek asko destensionatu duela egoera orain datorren gainera ziklo elektoral honen aurrean. Aipatzen zenituen, nekazari eta indigenak hauesek izan dira besteak beste Kolonbiara gauzatu den bidaia horren xedeetako bat, eta aipatuko genuke esaterako, zehazki bisitatu dituzuela ere landa garapen elkarteak, desplazatuen eta emakumeen elkarteak, edota haua herriaren emakume eta familia kontseilaritza, ez dakit, jakin nahi dugu, esaterako, akadartaldeko desplazatuak zeren ondorioz gelditu dira desplazatuak? Violentzia multiplen ondorioz, ez? Hau da Kolonbiako herrian eta, horrelako violentzia gorak bizi dituzten herrietan pairatu behar izaten dutena egunerokotasunean lurraldean bizi diren horiek, ez? Badago parte handi bat, desplazamenduaren parte handi bat multinazionalen eraginez egiten dutena, akaderreko nekazariak, herritar antolatu hauek, bizi dira lurralde batean zeinetan eukalipto eta pinu landaketa masiboa ematen ari den, horrek beraien lurraldearekiko duen kaltearekin, eta gainera bertan beraienak ziren eta landa garapenerako
erabiltzen zituzten lurrak erosi eta erosi ari diren Smurfiteko enpresa hortakoek. Baina noski, hau gertatu alizateko, ez, horrela esan dezakezu, hau da ekonomia librea eta merkatu librea, bai, baina hemen libre horrek badu prezio bat eta badu atzetik ere bestelako indarkeria batzuen eragina. Lur hauek saltzen ez badituzu, eta prezio irrisorioetan saltzen ez badituzu, zeo zer gertatuko zaizu, hor bazeuden bere garaien indar parapolizialak, bazeuden ere gerrilla ezberdinak eta bazegoen eta badago ere narkoaren inguruan antolatzen direne bestelako talde armatuak. Orduan, kontestu horretan, guk geuk ikusi genuen gure begiekin bertara gerturatzen ari ginenean nola bazegoen gure zai pertsona bat, kamera bat eskuan, gentozen guztiak grabatzen, eta nora gindoa zen jakinarazten ari zena. Ikusi eta entzun genuen ere dron bat bilera egiten ari ginen gunean, agerian geratu zedin, ez? Nork duen kontrola, eta dronen erabilera asko igo da azken urte hauetan. Eta orduan, violentzien eta talde armatuen nasketa horretan, beraiek eta guk akonpainatzen genuen giza eskubideen defendatzaileak ezin du bere etxean bizi. Horri izan genuen bilera, baina bera joan eta etorrian dabil, ezin du bertan gau bat pasa bere rantxo txiki horretan, eta berarekin batera ere egon ginen akaderreko hainbat gazterekin, eta hitz egin genuen ere ez Euskal Herrira ekartzearen garrantzia, beraiek dokumental bat egin zuten bere garaian, Euskal Herritik ere mugitu zena Komite Internazionalistako kideen eskutik, eta horrelakoak ere zabaltzen jarraitzeko konpromisoarekin geratu nintzen beraiekin. Gero ere, berez esanguratsua izan beharra duena da, ikustea naturaren ustiapenak nolako eraginak dauzkan ingurune honetan, eta eukalipto edo pinulandak eta hoien atzean dagoen enpresa badela, Smurfit kapa, honen filial bat, baina enpresa honek ere, gurean, Euskal Herrian ere, badu zer esana, baditu plantak, lanpostuak ere sortzen ditu, ezakit, pixkat nola bizi da baldantza hori ikusita Kolonbian zer egiten duen, eta gero dozein gatazken aurrean, enpresa hauek askotan eragiteko edo influentzia bat badutela gure sistema ekonomikoan. Ardurartze oso importante bat eragin beharko luke horrek, askotan gertatzen ez denak, ez? Baina guretzako anegon ginenentzako agerikoa izan zen, hemen bestelako joku demokratiko baten baitan, eta sortu ditzaken eztabaidak sortuta ere ez, zeren badakit justu enpresa konkretuen dagokionean, eskualdean eztabaida asko dagoela, airearen kalitateagatik, edo behar duen pinu eta eukalipto landaketa masiboagatik, eta ustut hori badela eman beharreko debate bat zalantzari gabe, baina violentziaren kontekstu hori, violentzia esplizituaren kontekstu hori ez da ematen, baina beharrezkoa du beste lurralde batzuetan, testu inguru horretan garatu alizatea, ez? Guk ez dugu esaten eta horrela ezkenuen esan ere, bereiek zirenik violentzia zuzen honen erantzule, baina bai kontestu horretan mugitzen ari zirela kontziente izan bartzutela, eta hau nazioarteko enpresa askorekin gertatzen den zerbait da, ez? Askotan, ez dakit BBVA zere hitzein dezakegu, bere garaian Hidroituangoko presaren baitan dirua jartzen ari zirela ikusi bai genuen, eta represa horren kontra edo horren ondorioak sufritzen ari ziren herritarrak BBVako jendearen ganaino eramaten lortu genuen, programa honen baitan aritutako batzuk. Horrelako kasu asko daude, ez? Eta komilen arteko aitzakia da, baina gu ez gara horren sortzaile. Baina
jakitun izan bar gara ze kontestuetan gertatzen ari den. Eta uste dut nazioarteko enpresengan eta gu oinarri ekonomikoa Europako beste herrialde batzuentan daukaten horiek jabe egin behar direla kontestuaz, eta jabe egin behar direla kontestu horretan haiek ere duten eraginaz. Eta hor hitz egiten genuen, aukera ezberdina daudela, hemen aterako naiz pixkat, agian programaren baitan konsensuatu ditugun gauzetatik, nor eztabaida ezberdinak izan ditzakegu, baina guk bai bere garaian ikusten genuen Katalunian sortu bezala, eta kasu honetan diot Euskal Herria Bildutik, Elkarrekin Podemosekin batera egin genuen zerbait izan zela, giza eskubideak eta enpresak duten harremana behatuko zuen observatorio baten sorrera eman bartzela, Katalunian egin bezala, eta duten, beraien ekonomiek duten eraginaren gaineko jabe egin narazi behar geniela modu horretan, ez? Bai uste dugu badagoela hor, impunitate eremu handi bat, eta guk geuk ere kolonizazioaren, ez? Beste perspektiba ekonomiko nitiraka ardura hartze bat eskatu behar diegula enpresei eta jabe egin daitezela, ez? Lurralde horietan gertatzen denaz eta beraiek duten eraginaz. Hor, bestalde ere, beste bisitetako bat izan zen, Medellinen, Kaukako tokiko kontseilu indigenarekin izan zinaten, Kolonbiaren baitan, beraiek nola ikusten dute beraien identitatea? Geroz eta, evidentemente geroz eta aitortuago eta aldi berean, arrazakeria handia bizitzen jarraitzen dute, ez? Badira errekonozitutako, orokorrean esango genuke errekonozitutako herrialdeak, errekonozitutako historia eta kosmobizioak, baina badago ere bestelako lurralde batzuetan gertatzen den moduan, ez, zapaldutako eta historikoki gutxietsitako herri edo norbanako hoien alde egiten den politika positiboa, asko kritikatzen da ere bai beste sektore batzuetatik, bereziki eskuin muturretik, privilegiatutzat hartzen jarraitzen dituzte historikoki baztertuak gutxietxiak eta espoliatuak izan diren horiek. Orduan, importantea da beraien izaeraren aitortza horretan jarraitzea eta nabarmentzea sufritzen duten indarkeriak handia izaten jarraitzen duela. Beraiek dira giza eskubideen defendatzaileen programa honetan parte hartzen duten komunitate handienetariko bat. Ez justuki komunitate hau, baina hainbat eta hainbat indigena, afrodescendiente, horiek guztiak badira violentzia maila oso altua pairatzen jarraitzen dutenak, haien lurraldeetan, justuki badirelako lurraren defentsa oso sutsua egiten dutenak, beraien tokiaren, ez? Beraien jaiotza lekuaren, beraien herrien identitate gune horren babes handia egiten dute, eta horrek indarkeria ezberdinak sufritzera daramatza, ez? Desplazamendu fortzatuak, droga trafikoagatik ere bai mehatxatuak, hainbat eta hainbat indarkeria, eta horregatik garrantzitsua da ulertzea, ez? Beraiek lurrarekiko daukaten pertenentzia hori, eta hori bestea importantea da, eta aurrera pausuak eman dira, esan beharra dago, Petroren gobernuaren baitan lehen vicepresidentzia afrodescendientea egon zela gobernu batean, eta arrazakeria ikaragarria eta klasismo ikaragarria sufritu barri izan ditu, Frantzia Marquezek, eta beste hainbat eta hainbat politikari daude hortik ere, tartean, ez dakit gaur ikusi duzuen, baina formula presidenziala aurkeztu berri du Iban Zepedak, eta Aida Kilkue proposatu du bere formula presidenzial moduan, hau da vicepresidentziarako joango litzateken pertsona moduan, eta Aida bada
krikeko kontseilaria, gu berarekin egon gara proiektu, hain zuzen giza eskubideen defendatzaileen programa honengatik, bere resguardo indigenean ere bai egon ginen, berarekin hainbatetan biltzeko aukera izan dugu, indigenen ahots garrantzitsu bat izan da, eta politikagintzan ere bai toki bat hartu du, eta ustut importantea dela hori ere aitortza ez, badagoela horri toki politiko bat eman nahi dion jendea eta indar politiko bat. Hor, mehatxupean bizi diren ere, beste hainbat emakume bisitatu zenituzten, zehazki Antiokiako emakume desplazatuen elkartean, emakume hauek alduntzeko baliabidea ere bada biktimen eta lurren itzultze legea, emakume hauek nola bizi izan dute Kolonbiako gatazka armatua? Bueno, bereietako asko ama aizpa bilatzaileak ziren, ez? Hemen nabarmendu behar da, pertsona askok desagertuta jarraitzen dutela, eta beraiek izan dira urte luzez haien memoria eta haiek etxera itzultzeko bizirik edo hilda, baina etxera itzultzeko lan egin dutenak, ez? Urte luzez ere Uriberen kontra falso positibo horiek nabarmendu dituztenak eta beraz oso biktima izatetik gertuko bat desagerrarazi edo erail izanagatik biktima zuzen izatera pasatu dira, giza eskubideen defendatzaile bilakatu direlako. Ez da ustut importantea dela hau nabarmentzea. Ez dute biktima pasiboaren rola onartu eta denbora luze honetan indarkeria ezberdinak ikustarazteko lanean aritu dira. Horregatik dira ingarrantzitsuak ez, aipatzen zenitun lurren restituzio proposamen hauek, askok ere beraien lurrak utzi behar izan zituztelako, leku aldatu izan zirelako pasatutako biktimazio egoera hori salatzen ibili direlako, eta bueno, zentzu honetan oraindik ere oso jo puntuan dauden pertsonak dira. Beraien lana ez delako amaitu eta ez direlako geldituko, ez? Eta nik hor nabarmenduko nuke hainbat eta hainbat proiektu egiten ari direla, bestelako memoria elkarteekin batera, eta Antiokiako kapitala den Medellinen badago memoriaren museo bat, urte luzez beraiekin batera, emakume hauekin batera, emakume bilatzaile hauekin batera lan egin duena, eta besteak beste martxan jarri zuten Mexikotik ekarritako proiektu bat, izan dena falta zituzten horien gustoko platerak zirenak sukaldatzen zituzten, sukaldeak duen importantziarekin, ez? Eta rezetario bat egin dute, faltan zituzten horiei gustoko platerak prestatzeko eta zabaltzeko, ez? Kolonbiako herriari zein zen bere maite horrek gustuko zuen platera, eta horrekin batera zetorren beraien argazki bat eta beraien historiaren argazki bat, ez? Orduan oraindik aurpegia, gorputza eta bihotza jartzen jarraitzen duten pertsonak dira, zauri sakonak dituztenak, eta gainera biktimizatuta izaten jarraitzen dutenak, indarkeria maila oso altuarekin, bai beraiekiko zuzenean zein beraien senidekiko, eta horregatik garrantzitsua zen oso haiekin batera ere bai egotea, eta benetan hunkigarria izan zen. Horre, jakin nahi dugu, ze egoeratan den LN-eren baitako bake negoziaketak horre komplikatu zirela, jakin genuen, baina bereziki, jakin nahi dugu, bisitatutako kolektibo guzti hauek nola bizi dute hau? Esperantza handiarekin bizitu izan zuten gobernu honek hasieran, ez, bake totala bezala deitu zuen prozesu hori, eta itxaropena galdu gabe, baina penatuta hartzen zuten, bereziki ELN-erekin
eman ziren elkarrizketa prozesu horiek zeukaten etendura, ez? Hala ere, esango genuke esperantzara kondenatutako herri bat dela Kolombia eta esperantzan bizitzen jarraitzen duena eta denek eta guk horrela jaso genuen ere egin genuen amaierako txostenean deia egiten jarraitzen zuten, ez? Bai gobernuari zein kasu honetan bereziki LNRi exerzite zen eta hitz egin zezaten badakitelako hori dela, egun sufritzen ari diren violentziaren kontrako armarik garrantzitsuena, ez? Hitza eta akordioa. Gerora ere egia da bestelako prozesu batzuk zabalik zeudela, bestelako aktore armatu batzuekin, hauek oinarri politikorik gabekoak edo esango dugu, eta horiek ontzat ikusten zituzten ere bai inork ez du zalantzan jartzen ezelako aktore armaturekin hitz egin behar ez denik hemen helburu bakarra ez esandak hori delako armek suak eten eta bereien herrian lasai bizializatea. Baina mesfidati hartzen zituzten hauek, mesfidati oraindik emaitzak ikusi ez dituztelako eta ikusi beharrez nola zeramatzan, baina ahots bakar eta argi bat zeukaten desberdintasun, elkarrizketa da bidea eta aktore armatuei ere elkarrizketarako prestutasuna berriro ere erakustea eskatzen zieten. Eta gero, azkenik ere jakin nahi dugu, halako bidaia bat egitaren xedea zein izaten den eta nolako aldarrikapenak ekarri dituzuen Euskal Herrira? Guk alde batetik egiten duguna bada, esan bezala, agian entzuleak ez daki oso ongi normala den moduan nola funtzionatzen duen programa honek, giza eskubideen programak 6 hilabetez Euskal Herrian 3 giza eskubideen defendatzaile hartzen ditu. 6 hilabete hauetan daukaten violentzia maila jaitsi eta dituzten min emozional, fisiko horiek zaintzeko prozesu bat ere abiatzen da, aldi berean haien ekinbide politikoa hemen sustatzen dute, ez? Diren giza eskubideen defendatzaileen arrazoi horiek mahai gaineratu, zain batera gilerekin batera elkartuz eta bar. Eta behin 6 hilabete horiek pasatuta, gehienak, baina ez guztiak, geroz eta gehiago Euskal Herrian geratzen hasiak dira, ez daukatelako aukerarik bereien herrialdetara itzultzeko, baina kasu honetan herrialdetara itzulitako horiekin batera gu beraien lurraldetara goaz. Orduan lehenengo kontua da haien prozesu politikoak legitimatzea. Eta erakustea Eusko Legebiltzarrak, Euskal Gobernuak, Euskal Herriko eragile sozial ezberdinek babestu egiten dugula, bereiek egiten duten lana, ez? Eta bada haien oso simbolikoa irudi lezakeen aitortza bat, baina tokian eragina duena. Eta hori da egiten den lehena. Eta bestea da, ez? Gure gorputzak lurralde horietan kokatzea eta erakustea legitimatzen dugula egiten ari diren lana. Nolabait gaur egun ere giza eskubideen defendatzaien kontra dagoen kriminalizazioa badatorrelako ere haiek nolabait egiten duten lana kriminalizatuz ere bai, berbalki, hori terrorista batzuk direla eta beraiek direla giza eskubideen kontra daudenak, hori nolabait relatorri buelta bat emateko. Eta gero beste alde batetik, zalantzarik ez, haiek dituzten beharrak jasotzen ditugu bidaiaren lehen partean eta bidaiaren bigarren partean bereziki Bogotan egoten gara instituzio ezberdinekin mahai gaineratzeko egin dituzten eskaera ezberdinak. Orduan egon zen bigarren parte bat non instituzio eta zuzendaritza ezberdinekin egon ahal izan ginen beraien prozesu, defendatzaien prozesu politiko hauen inguruan bereziki hitz egiten. Eta amaitzeko konpromiso batzuk ere bai ekartzen ditugu Euskal Herrira, eta badibidez horietako bat da gaur egiten ari garen, eta eskertu nahi dizuet gainera tartea eskaini izan horretarako, zen garrantzitsua da ere gu kontatzea, bertan zer gertatzen ari den, hori bada ere gure konpromiso bat, beraien ahotsaren jarraipentxo bat izaten saiatzen garela, baina baita ere, bestelako jarraipen politiko batzuk egingo ditugula, bai legebiltzarretik, bai gobernutik, eta noski giza eskubideen programa honekin jarraitzeko autu argi eta garbia.
Xehetasun guzti hauekin geldituko gara. Oiana Etxebarrieta EH Bilduko legebiltzarkidea, mila esker, goiz honetan gurera gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Goizeko 10:25 gutxi aipatuko dugu. Ezakit bada, atentzioa deitu dizuen jazoerarik Etxebarrietak kontatu digun bidaiari dagokienez, Mikel? Bai, uste dute elementu pila bat bota dituela eta zaila da elementu horietako bat aukeratzea. Nik akaso hor sartu aurretik azpimarratuko nuke Kolonbiako emaitzak oso garrantzitsua direla Kolombia herriarentzat eta esango nuke oro har mundu mailan jokatzen ari den bataila geopolitikoaren baitan ere, ez? Uste horren kontraparte izango litzateke martxoaren 7an Miamin Trumpen golf klub pribatuan ezakit ikusi zenuten egin zuten argazkia, bertan zeuden Milei, Bukele, Noboa, Kast, Txileko presidente hautatu berria, eta beste, eta bertan nolabait aliantza moduko bat, aliantza bat josi zuten besteak beste, Monroe doktrinaren baitan, ez? Amerikako estatu batuen interesen arabera lerratu zitezen herrialde horiek denak, eta uste horren aurrean, Kolombiako herriak kasu honetan pakto historiko alderdiaren aldeko apustua egin izana oso garrantzitsua dela, ez? Gaineraz, alderatzen malin baditugu, esate baterako 2022ko hauteskunde emaitzekin ikusten dugu goranzko joera bat dagola, eta gainaz, uste oso garrantzitsua dela, kasu honetan, Uriberen porrota ere aipatu behar dela, ez? Ez du lortu irabaztea, eta uste hori ere garrantzitsua dela, hain zuzen ere, sektore uribistek izan zezaketelako, Milei, Bukele, Noboa, Kast eta hauen bide hortara batu eta Kolombia ere aliantza horretara berkokatzeko alegin bat egon zitekelako. Beraz, uste hori importantea dela, ez? Eta gero, Oiana Etxebarrietak aipatzen zituen hoiei lotuta, honek esandako hobekin guztiz lotuta du jakina, deigarria iruditu zait, eta uste kontuan izatekoa dela, giza eskubideen urraketa eta lurrearen defentsaren artean dagoen lotura hori, ez? Edo bestela esan da, violentzia esplizituaren eta zenbait multinazionalen praktika neokolonialen artean dagoen lotura hori, ez? Berak, ezin hobeto azaltzen zuen bezala, askotan giza eskubideen urraketa horiek ez dira ausaz gauzatzen, estatuak poliziaren bitartez edo indar para polizialen bitartez gauzatu duen indarkeria hori ez da ausazko izan, askotan egonda lotuta hain zuen ere proiektu neokolonial horri, hain zuen horren helburua zen nekazarien eta herri sektoreenak ziren lur horiek, besteak beste gutxiengo privilegiatu eta oligarkiko baten esku jartzea, besteak beste multinazional jakin batzuen esku jartzea, eta usteet horren aurrean, hain zuzen ere, Petroren gobernuaren erronka izan dela eta neurri batean bide hortan zenbait urratxe eman dira, ekuazio horrekin haustea, ez? Alde batetik, lurraren defentsa hortan eta trantsizio sozioekologiko horretan sakontzea, eta uste hor azpimarratzekoa dela, esate baterako, ez? Energia garbiak deitzen zaien horietan, edo bestela esan da, deskarbonizazioan eman diren urratsak, 2022an energia garbiak 2 ziren, gaur egun 16, eta horren eskutik, ezinbestean, estatuaren indarkeria horren desagertarazpen bide hortan emandako urratsak, ez? Eta Oiana Etxebarrietak aipatzen zuen, hor, sekulako aurrera urratsak eman direla, ez? Beraz, nola sakondu bi erronka eta neurri batean, Petroren gobernuak bide hortan urrats batzuk eman dituela, eta zorionez, herritarren gehiengoak momentuz behintzat horren aldeko apustu egin duela. Eta guzki, zuri zerk deitu izu atentzia? Elkarrizketa oso aberatsa izan da, eta puntu asko landu dira, ez? Senatuko hauteskundei dagokionez, egia da Petroren aldeko alderdiak lehen posizioa okupatzen duela, baina soilik 23% lortu du, horrek esan nahi du, azkenean gehiengo absolututik urruti dagoela, eta horrek nahita nahi ez eragina daukala gobernagarritasunari dagokionez, eta batez ere lege proiektuak aurrera ematerak orduan, ez?
Elkarrizketari dagokionez, iruditzen zait, azpimarratu ditu elementu klabeak Petroren gobernuaren kudeaketari dagokionez, eta 3 ardatz nagusi aipatu ditu, bat da gizarte politiken aldeko apostu nabarmena, bestea izan da estadutik zetorren bortizkeria eten egin dela maila handi batean, eta 3. da, bake prozesuaren alde egin duen apostua, nahiz eta lehen erekin hasi ziren negoziak eta horiek, bertan bera geratu diren, edo gutxienez ez duten arrakastarik ezagutu, ez? Gogoratu behar da, nondik gatozen. Gogoratu behar da, Santos izan zelarik, presidente, bake prozesu bat aurrera eman zen, Kolonbiako gobernua eta FARC-en artean, bake prozesu hori gauzatu egin zen, egin zen, baina hori horrela izan da ere, ejekuzio extrajudizialak, talde paramilitarrek buruturikoak jarraitu zuten maila handi batean, eta ikusi zen, bai sindikalista, alduradun politiko, indigenak, behin eta berriro eraileak eta hilak zirela, eta Petroren gobernua boterera iritsi zenetik, argi dagoena da, hori eten egin dela, eta horrek aldaketa nabarmen bat suposatu duela. Eta noski, kudeak eta hori ez zaio bat ere gustatzen Trumpi, lehen aipatu du Mikelek, Monroe doktrina, nola berriz ere Trumpen gobernuak ezarri nahi duen, Monroen doktrina, esan nahi du, azken finean, Hego Amerika litzatekela, Estatu Batuen atzeko patioa, eta orduan bere kontrolpean egongo beharko liatekela, eta orduan edo gobernu ezberdinek men egiten diote Estatu Batuek esaten diotenari, edota gobernutik kentzen dituzte, Maduroekin gertatu den bezala Venezuelan, edota mehatxuak behin eta berriro mahai gainean jartzen dituzte, eta gogoratu behar da, Trumpek zenolako deklarazioak egin zituen Petroren kontra eta bere gobernuaren kontra, esanez, kontu zibiltzeko, zeren antzeko politikekin jarraiten bazuten, arriskatzen zutela, Venezuelan gertatu zena, Kolonbian ere gertatu zedin, Gero egoera zertxobait baretu zen, baina ikusi zen momentu horretan Petro jakin zuela inteligentzia politikoarekin jarduten, alde batetik irmotasun politiko bat erakutsi zuen, eta beste aldetik ere negoziaketarako eta dialogorako bidea ireki zuen, eta horrek ahalbidetu zuen egoera zertxobait baretzea, eta gero Petro joan zen Estatu Batuetara, elkartu zen Trumpekin, eta badirudi geroztik egoera zertxobait baretu dela, ez? Zer gertatzen da, Petro bere mandatu bukatuko duelarik, ikusteke dago zer gertatuko da. Gehiengoi dagokionez, baina baita ere lidertzei dagokionez ere bai, eta ikusten ari gara Hego Ameriketan dagoela tendentzia bat, eskumuturreko liderrak eta alderdiak botere iritsi daitezen, hor ikusten ari da aliantza delako bat osatu dutela, eta estrategia bateratu bat aurrera emateko borontate dutela. Lider bakoitza bere herrian, baina baita ere Latinoamerikan. Beraz, horrek ere arrisku bat suposatzen du Kolonbiarentzako. Aipatzen zenituzten, nazioarteko egoera hauskorraren zertzeladak ere gaurkotasunera ere eramango ditugu, izan ere aipatzen genbiltzan Donald Trumpek aurreikusi du Iranen aurkako erasoak laster bukatuko direla, gatazka aurretik aurreikusitako 4-5 asteko epea baino azkarrago doaz erasoak. Iranek berriz askoz gogorrago joko dutela mehatxatu du, zehazki Guardia Iraultzaile Islamikoak esan du beraiek erabakiko dutela gerra noiz amaituko den. Horretarako gakoa izango da Hormuzko itsasarteko blokeoa. Trumpek esan die ez daitezela joko horretan sartu, erasoak gogorragoak izango direlako. Zuzen, petrolioa eta gasa bilakatu dira, gatazka honetako baliabiderik garrantzitsuenak. Donald Trumpek azaldu du prest dagoela hainbat herrialderi zigorrak kentzeko erregaien kostua jaisteko. Estatu Batuetako presidenteak Vladimir Putinekin hitz egin du, honek herrialdeko hidrokarburoak eskaini ostean. Lankidetza jasangarri eta egonkorra babestuz gero, Europako herrialdeei gasa eta petrolioa hornitzeko prest dagoela adierazi du. Jakin edut, zer iruditzen zaizuen. Laster bukatuko da gerra hau, gogorrago, etorriko da ezakit, oso konplexua da, aurrikuspenak egitea, batzuetan galdera antzuak dirudite, baina behintzat, ezakit, Donald Trumpen figurak beti bezala kezkarako ematen digu eguzki.
Argi dagona da, erabateko desestabilizazioa eragin duela, eta gerra ez dela Iranera mugatzen, baizik eta gutxienez, gerra regional batean traduzitzen ari dela. Argi zegoen Israelek bazeukala aspaldianik borontate bat, estrategia bat eta plan militar bat Iran erasotzeko, eta Netanyahu konbentzitu du Trump bera ere eta Estatu Batuak asoziatu daitezen, eta orduan modu bateratuan egin dute eraso hori, ondo neurtu gabe zein izan zitezkeen ondorioak eta ondo prestatu gabe ondorengoa. Eta Iranek erabili ditu zeuzkan armak, alegia dronak eta misilak, eta orduan Iranek bi estrategia dauzka defendatzeko. Alde batetik da, eusteaz aparte, base militar Estatu Batuarrak dauzkaten herriak erasotzea, eta hori ikusi da, Bahreinen, Katarren, Jordanian, Iraken, eta gainontzeko herrietara bidali egin ditu, eta orduan horren bidez bere estrategia da azken finean gerra regional batean bilakatzea, eta orduan herri horiek presio egin diezaioten Israeli eta Estatu Batuei, eraso hori eten da. Eta bigarren estrategia da, Hormuzeko pasarte hori blokeatzea, eta gogoratu da, pasarte horretatik pasatzen direla mundu mailan saltzen den petroleoaren 20%. Eta horrek ondorio gisa dauka, jada, mundu mailan petroleoan eta gasaren prezioak disparatu egin direla, eta horrek eragin ekonomikoak izateaz aparte ere, ondorio politikoak izan ditazke, besteak beste, Estatu Batuetan, gogoratu dezagun, azaroan midtermeko hauteskundea daudela, jada errepublikarrak ez daude oso posizio honean, eta orduan, Iranek egiten duen apostua da, inflazioa goratu egiten bada Estatu Batuetan, herritarrek jada begitxarrez ikusten dute azken finean interbentzio militar hori, baina presio hori areagotu dain, eta horrek bultzatu dezan Trump bere posizionamentua eta ikustegia berrikustera. Horren, testuinguru horretan kokatzen dira Trumpek egin dituen adierazpenak. Argi dagoena da, Iranek lortzen badu eustea eta erregimenak aguantatu egiten badu, horrek ondorioak izango dituela, bereziki Estatu Batuetan, zen Israelek badauka plan bat, estrategia bat, ikusten ari gara hori Iranen, baina baita ere Libanon, Hezbollaren aurkako erasoak behin eta berriro errepikatzen ari dira, eta orduan Iranen apostua hori da, jakin dugu aste honetan bertan, Gia Supremoaren oinordea ere aukeratua izan dela, eta horrek bidaltzen duen mezua da jarraikortasunarena, eustearena, eta ez dutela amore emateko inongo asmorik. Mikel? Bai, nik uste, galdetzen zenuen ea gerra hau lasterra amaituko den, ez dakit gerra hau epe motz ertain luzean apalduko den, argi dagona da Donald Trumpek, eta oroar Amerikako Estatu Batuetako establishmentak, kaosaren eta gerraren aldeko apustu estrategiko bat egin duela. Apustu estrategiko bat, berriro diot, bai zuten ere, gaur egun Txinarekiko duen lehia geopolitiko horretan, bere posizio hori mantendu dadin gutxienez, eta ez dezan hegemonia politiko, ekonomikoa galdu, ez? Eguzkik aipatzen zuen gerra regional horren nondik norakoak aipatzen zituen, eta uste, hor dagoela gakoetako bat, ez? Israel handiaren amets horren bidean, uste, Netanyahuk berak aitortzen zuen, ez? Aspaldidanik desio zuten estenatoki batean daudela, hor dago Libanora gerra hau edatzeko alegina, horren aitzakian ez dezagun aztu palestinarren kontrako erasoaldian sakontzeko apustu bat, eta jakina Iranen kontrako erasoaldia ez soilik erregimena eraisteko, baizik eta estatua bera, erregi hortako estaturik indartsuenetako bat ahultzeko, zatikatzeko eta hegemonia regional hori lortzeko. Eta hor zein da Amerikako Estatu Batuen interesa? Usted batetik Israelekiko beti izan du, berarentzat Israel handi hori estrategikoa izan da Amerikako Estatu Batuentzat, baina horrez gain, uste Estatu Batuen posizioak ulertu behar ditugula besteak beste, Txinarekiko gaur-gaurkoz duen lehia geopolitiko horren baitan, ez? Eta hor, Venezuela, Iran eta hauek uste baina lotuago daude, ez? Olga Rodríguez Iatzo entzuten nion, nazioarteko gerra bat ere bilakatzen ari dela, hau da, eskalatzen ari dela,
eta elkarrotuta daudela gerra ezberdinak, ez? Zein da Venezuela edo Iranen berezitasunetako bat? Besteak beste, herrialde horiek Txinarekiko erlazio bat izan bazutela, eta erlazio horietan dolarra etzela moneta nagusia, ez? Eta beraz, hor dago gakoetako bat. Zein da Donald Trumpen helburu nagusietako bat? Bat, berarentzat petrolea bermatzea jakina, baina bi arerioen iturriak, kasu honetan Txinak zituen iturriak dinamitatzea. Eta usteet, testuinguru horretan ulertu behar dela, hain zuzen ere, kasu honetan Iranen bertan ere egiten ari diren alegina, eta kaosaren eta gerraren alde egin duten apustu estrategik hori, ez? Alde batetik petrolea norberarentzat, kasu honetan estatu batuentzat bermatu, eta bi, Txinak izan ditzazken iturri aliantza hoiek aldan neurrian zangotrabatu, aldan neurrian dinamitatu, Txinak aurretik zuen joera azkor hori eteteko, ez? Eta horren testu inguruan nik pare bat elementu azpimarratuko nituzke. Alde batetik, usteet, pixkat herri bezala diote. Krisi energetikoaz hitz egiten da, edo prezioen gorakadaz hitz egiten da. Hemen tentu zibili behar dugu, askotan jakin badakigulako alako krisi aitzakian negozio egin nahi izaten dutela zenbait multinazionalek, eta usteet hemen ere gasalekin, gasolinarekin, alokairuen prezioarekin eta beste tentaldi hori egon daitekela, eta beraz, usteet hor tentuz ibili behar dela, eta hor eztabaida politiko sendo bat gauzatu behar dela, eta bi, usteet herri bezala gogo eta sakon bat egin beharrean gaudela, ez? Amerikako estatu batuek esan dugu petrolio eta gaza funtsezkoa dela beste gerra geopolitikoa ulertzeko, eta usteet kontuan izan behar degula gaur egun Euskal Herriari dagokionean erregai fosilekiko sekulako dependentzia degula azteko, 80% okerez banago erregai fosiletatik lortzen degulako, eta bi, gaur egun Euskal Herriko gas eta petrolio hornitzaile nagusiak estatu batuak dira. Eta beraz, ustedet, ikuspegi ekologiko batetik ez ezik, burujabetzaren ikuspegi batetik, autonomia estrategikoa esaten da. Autonomia estrategikoaren ikuspegi batetik, ezinbestekoa dela ez soilik hornitzaile aldatzea, baizik eta erregai fosilekin haustea, trantsizio sozioekologiko eta energetiko horretan sakontzea, energia berriztagarrien aldeko apustu sendo eta planifikatu bat egitea, gainontzean, Trumpen alako jokaldiekiko dependentzia handi bat izango daugulako, eta hori ekologikoki ez ezik, sozialki, ekonomikoki sostenga gaitza delako. Nazioarte hemen utziko dugu eta Euskal Herriko kontuekin bukatuko dugu gaurko saio izan ere Urumeako mendietan aurreikusiak zeuden 3 proiektu helikoetatik bat Ikatzkane, Hernaniko udalerrian kokatzen dena Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian onartu zuten pasaden otsailaren 23an, orain 30 eguneko epea dago helegitak aurkezteko. Hernaniko Urumeako mendietan ia 200 metroko 5 airosorgailu jarriko ditu Ikatzkane deituriko proiektuak, otsailaren 23an eman zuen horren onespena Eusko Jaurlaritzak proiektua Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian iragarri ostean. Haize errotak Ereñotzuko Pagoaga auzoko mendietan eta Aranoko mugan kokatu nahi ditu Enigma Green Power enpresak. Proiektuak aurrera eginez gero, bertako fauna eta florari eragingo dizkion kalteak nabariak direla azpimarratu du Hernaniko Sagarreta taldeak eta bestalde ingurunearen balio historikoa ere nabarmendu dute. Instalatu nahi dituzten tokitik metro gutxira baitaude San Miguel Soroko eta Ezioko mairu baratzak, Hernaniko zilegimenduak, zirenak eta hainbat sarobe. Otsailean, Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitaratutako proiektua helegite epean aurkitzen da orain eta Urumeako mendiak bizirik elkarteak aurkeztuko duten helegiterako sinadurak bilatzen ari daia da. Martxoaren 12an, ostegun honetan Hernaniko azokan izango dira eta helegitean sinatzeko aukera izango da. Baita egun berean Hernaniko 5enean egingo den elkarretaratzean ere. Honetaz gehiago jakiteko gurekin da Maider Galparsoro Urumeako mendiek bizirik taldeko kidea. Egunon, Maider? Kaixo, egunon. Zein da zuek Ikatzkane proiektuaren aurrean egiten duzuen salaketa? Salaketa nagusia da guretzat dimentsio hontako proiektuak ez direla trantsizio energetikoa helburu duten proiektuak. Eta berez atzean dutena beste mota bateko negozioa dela. Negozio eredu baten oinarritzen direla, ez? Eta bateraezinak direla energiaren kudeaketa lokal batekin. Hori hasteko, eta beste alde ez direla mendiari ekologikoki bakarrik eragiten dioten proiektuak, baizik eta kasu honetan adibidez, bailara oso baten oreka ekologikoari eta sozialari eragiten diotela. Horiek izango lirateke pixkatu puntu nagusiak. Demora dara, bai?
Bai, barkatu, eten batez ere, dizut. hori. Ba hori, ereduaren gaia batez ere, ez, transizio, gure ustez, transizio hau edo eredu aldaketa hau ez dator multinazional eta oligopolioen eskutik. Eta beste lanketa bat eskatzen du. Eta jakin nahi dugu, honen aurretik ere, azken erabaki honen aurretikan ere, zuen kexa ere plazaratu izan duzue, orain artean, erakunde publikoen partetikan jaso duzue erantzunik, izan duzue harremanik beraiekin? Publikatu zenetik bai, baina egia da, gu duela desente hasi ginala mugitzen, urte eta piko igual pasada pixkat proiektuen inguruan dakigula, eta hasieran isiltasun handia somatu genuen, eta babes falta handia. Izan ditugu batez ere udaletxeekin harremanak, eta badibez udaletxe batzuk oso argia azaldu dira gure alde, informazioa helaraziz, beste batzuk isiltasun handiz jokatu dute, eta horren aurrean babes gabe sentitu gera herritarrak. Eta aukera izan duzu, enpresarekin ere propioki harremanetan izateko? Herritar bezala ez, baino esan deten bezala udaletatik izan dugun harremanarengatik batez ere badibez Aranoko udala adibidez, oso argia azaldu da gure alde. Horrek udalak bai eduki ditu enpresekin zuzenean harremanak. Ordezkariren bat etorri izan da proiektua bera aurkeztera eta konpentsazioak eskainiz, ez? Baino herritar bezala ez dugu izan kontakturik ez eta informaziorik enpresaren aldetik. Orain arte, ez? Otsailaren 23ko argitalpena arte, 2000 horritik gorako txosten hauetazat ez dugu izan kontakturik, ez. Eta orain helegiteak argitaratzen zabiltzate, zer argudiatuko duzue eskaera hauetan? Bai, lehenengo nik uste garrantzitsua dela hemen aipatzea guk egin dugun herri helegite bat dela, ez gera teknikariak, eta pixkat herri bezala ikusten ditugun arazoak salatzen ditugu. Eta, helegitearen puntu nagusiak, bai dira, eskala ontako proiektuen atzean dagoen eredu horren salaketa, ez? Eredu desarrollista bultzatzen duten erraldoiak direla, ez? Eta beste alde batetik, mendiaren eta bailararen industrializazioa da kartela. Ez? Eskualdaren nortasuna arriskon jartzen duna. Eta aldi berean, inguruari izugarrizko inpaktua eragiten diotela. Ez, pastakeria bat direla. Kontuan izanik batez ere, kasu honetan, bailaran daukagon orografia, ez? Eta proiektu honen eraikuntzak, horrekiko esan nahi duena, ez? Izugarrizko kalteak direla. Eta Urumeako bailara oso eremu berezia dela ekologikoki, ekosistema konplexuak dituena eta oreka delikatu bat duena. Eta horrelako proiektuak mehatxoan jartzen dutela orekao. Benetan, deskarbonizazio hontan lagunduko diguten ekosistemak eta biodibertsitatea dituen zonaldea dela. Eta hemendik asteak, ez, horrelako proiektuak eraikitzak eta baso eta mendi zonalde hauen sakrifizioak ez doa zela bat deskarbonizazio honekin, esan dezagun, ez? Benetan baliogarriak direnak direla zonalde hauek, horrelako kontestu batean, krisi ekologiko batean. Baitare martxoaren 27 deitu duzu, energia berriztagarriaren sokatira ekimena, zertan datza honek? Bai, hau izango da hitzaldi bat, Iñaki Lasagabaster eta Itziber Saroren eskutik. Batez ere oinarritz, LPS honi ez ekimenarekin bat antolatutakoa da, eta baita Sagarreta naturtaldearekin. Eta pixkat oinarritzen da, energia berriztagarrien lurralde plan sektorial honen onarpenak, onarpen honekin esan nahiaren inguruan, ez? Zer eragingo duen lurralde plan sektorial honen onarpenak. Badakigu pixkat izan dela enpresa hauen neurrian eginiko plan sektorial bat, lurraldea pixkat antolatzen du horrelako negozio honi eta proiektu hauei atea irekiz, eta pixkat hor herritarrak non gauden honen inguruan. Hori pixkat Iñaki Lasagabasterrek landuko du, eta Itziber Saroren aldetik ingurumenean edukiko duen inpaktua.
adi izango era, urrengo pausuetarako ere bai, Maider Galparsoro Urumeako mendiak bizirik taldeko kidea, mila esker gurean izategatik. Mila esker zuei. Eta mila esker baita ere zuei, Mikel Urdangarin eta Eguzki Urteaga, nahi duzuen arte. Eskerrik asko, urrengo arte. Goizeko 10 dira, Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistak salatu duenez, Pasaiako portua aurrera doa Eskalerillako etxebizitzak eraisteko proiektuarekin. Epaileak etxegabetze kautelarra dekretatu du bizilagunen errekurtsoari erantzun aurretik. Jakinarazi dute Itxaso Leon, egunon? Kaixo egunon, Peio egunon, entzulei ere ohar batean gogoratu dutenez, bizilagunek 40 urte baino gehiago daramatzate Pasaiako Eskalerilaseko blokean bizitzen. Baina duela 3 urte jakin zuten portuaren asmoa etxeak eraistea zela, portura merkantziak sartzeko trenbide berri bat eraikitzeko. 2023 urtetik familiak injustizia honi aurre egiteko antolatuta egon dira Etxebizitza Sindikatu Sozialistarekin batera, eta urte hauetan mobilizazioak, asanbladak, elkartasun egunak eta beste hainbat protesta ekintza burutu dituzte zehaztu dutenez. Sindikatuak gaineratu du bizilagunak titular zein ez titularrek behin eta berriz berretsi direla. Haien autuan euren bizi osoko etxeetan geratu nahi dute. Salatu dutenez, portuak bere aldetik titularrei presio egin die konpentsazio ekonomikorako akordio bat onar dezaten. Aurtengo urtarrilean 3 titularrek akordioa onartu zuten presiopean 2 urteko borrokaren ondoren eskaintza ekonomikoak hobetu eta berdindu zituelako portuak, eta bestaldezti alternatibarik eskaini beste 6 familiei eta datozen asteetan etxetik bota nahi ditu. Une honetan, bizilagunak eta sindikatua etxegabetze dataren zain daude, baita auzitegietan isilbidezko subrogazioaren inguruko apelazioa noiz ebatziko zain ere. Etxegabetzeak ebazpena baino lehenago iritsiko diren beldur dira eta beraz urrengo deialdiei adi egoteko eskatu dute. Eta atzoko egunera botako dugu begirada, izan ere Zintruenigoko Foru Plazan elkarretaratzea egin zuten astelehen iluntzean otsailaren 27an eskola jazarpena jasan ondoren hildako adingabea gogoratzeko. Eskola jazarpenaren aurkako ekitaldira 2000 herritar inguru bertaratu ziren 7:30 gaztearen omenez antolatzaileek ohar baten bidez adierazi dutenez. Ekitaldian biktimaren senidek testu bat irakurri zuten eta zehaztu zutenez hildako gazteak ametsak zituen, ilusioak zituen, bizitza osoa zuen aurretik, baina denbora luzez jazarpena jasan zuen isilean. Argi esan zuten jazarpena ez dela aurren kontua, aldiz zehaztu zuten jazarpena indarkeria dela, humilazioa, isolamendua, beldurra eta kasu batzuetan heriotza ere. Gaineratu zuten biktimari guraso guztiek utzi egin ziotela, gurasoek ezten dituztelako seme-alabak gizarteak behar dituen bizikidetza eta askatasun balioetan. Adierazi zutenez gazteari osasun mentaleko osasun sistemak utzi egin zion ez baitzuen nahikoa baliabide arazori duten gazteei laguntzeko. Datuak ere eskaini zituzten, Nafarroako gobernuan dauden datuen arabera ikasleen 46 aitortu du beste ikaskide batzuk jazarri dituela, ikasleen 60 jazarpena ikusi du eta ikasleen erdiak baino gehiago 154 eskola jazarpenen bat jasan du. Gaineratu zuten datuok zenbakiak direla, baina zenbakien atzean bizitzak daudela. Era berean eskatu zuten administrazio publikoek premiaz jardun dezatela, eskola protokoloak berrikusi ditzatela, osasun mentaleko osasun arretako sistemak hobetu ditzatela eta legeak erreformatu ditzatela biktimak benetan babesteko une honetan haur asko sufritzen ari baitira eta laguntza horren zain baitaude. Nafarroako gobernuak doluminak, maitasuna eta elkartasuna helarazi zizkion hildako adingabearen familiari eta gainera berariazko eskaera egin zuen gai hori politikoki ez erabiltzeko. Ondoren bullyinga egiten duten ikasleek ikastetxe horretan jarraitu ezin izateko araudi bat onartzeko asmoaren berri ere eman da. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta informazio praktikoari dagokionez, errepidetan ez dugu berririk une honetan, beraz eguraldiaren informazioa jasotzeragoaz Ikeri Barluzearen eskutik. Eguraldia sosegatu ezinik ibiliko zaigu astearte honetan ere. Goizean hodei asko agertuko da zeruan, bereziki lurraldearen mendebaldean oda Bizkaian eta Araban, eta bertan zaparrada txiki batzuk emango dira, bereziki Araban, halare euri gutxi izango da eta bertan litro gutxi pilatuko da eta aterunak ere guztiak izango dira. Aldeiz Gipuzkoan, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian ateri egongo da eta bereziki Nafarroa ekialdean eta Ipar Euskal Herrian ostarte batzuk ere zabalduko dira eta bertan giro argiagoa izango da. Arratsalde partean Kantauriar isurialdean hodeiak eta ostarteak izango dira, baina mendikate nagusien inguruan hodeiak ugariak izango dira eta bertan tarteka zaparrada txiki batzuk emango dira. Ez era askorik ez, baina tarteka zertxo ez guztiko du. Gainatzeko lekuetan aldiz ateri egongo da eta giro lasai izango da eta gainera tarteka ostarte batzuk zabalduko dira, bereziki kostaldean eta gehien bat lurraldearen hegoaldean.
Haizeak goizean aldakorantzean eta ahul joko du, arratsaldean ere indar handirik gabe ibiliko da haizea, baina kantauriar isurialdean iparraldetik finkatuko da eta aldiz hego isurialdean. Hegoaldetik temperatura minimoak antzeko baleoretan jarraituko dute, 2 eta 9 gradu bitartean errendituz, maximoak aldiz bera ingo dute, kantauriar isurialdean 12 eta 15 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurialdean 12 eta 14 gradu bitartean, gaur temperatura maximoetan freskoenak, kantauriar isurialdearen barnealdean eta Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Badi egongo era, egunak dakarrenari, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Peli. Eta joan aurretik beti bezala gurtuko ditugu bigarren kafeako kideak Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza. Egunon? Egunon, Peli. Zer moduz? Ni ondo eta Goiuri hemen erdilo, ze ez du eskutsa jarrita etzaitu entzuten, baina orain entzuten zaitu. Egunon. Noski entzuten dudan. Egunon, Goiuri. Egunon. Ba, mentxe gabiltza, Peli, gaurko ere osatu nahian, hainbat gaiekin ariko gara. Bueno, batetik gaur, Mario Brosen mundu eguna da. Horren inguran ariko gara. Pentsa ze xelebrekeri atzo patat tortillaren eguna, gaur Mario Brosena, efemeriden zerrendak horrelako sorpresatxoak uzten dizkigu, baina tira, horri ere heldu barko diogu. Harrika kolektiboko kideak ere gurean izango dira, dagoeneko gurekin izan dira beste hainbatetan, eta tira, alako atxeden alditxo hartu eta gero, Harrika Festivalaren 4. Edizioa martxan dute, eta bizi izan duten hausnarketa prozesuaz ere ariko gara. Goiuri eskapatu dut egun lehengoan suhiltzaile artean, Aprat elkarteak antolatutako txapelketa batean. Istripuetarako nola entrenatzen diren eta nola trebatzen diren ikusteko. Gaur puri-purian tarteari izango dugu, eta denbora emango baligu, Eneko Iturbetamendik oraintxe gure gizartean indartxu xamar dabiltzan hainbat sekten inguruan ere hitz egingo digu. Beraz, hauxe hurrengo 2 orduetarako menua. Ondo, adi ongo era orduan, eta entzulei esango diogu, orain, Ariaren pantalla ukatu dela eta bigarren kafearen pantalla hasiko dela, Mario Brosekin izango baliz bezala. Orduan ez dakit, Luigik bezala agurtuko izut, oiutxo batzuekin edo, ondo segi, aio. Aio, Peli. Eta gure partetik besterik ez, joteko tenore aldu zeigu, ondo segi, aio, egun politxa izan. Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.